etorkizuna hori dituen, zatiketakaz. Oso antzekoak dira neskatilaren eta paketatzailearen lanak. Azken honena alturako barkuen deskarga eta bidalketei dago lotuta. Goiz zeuritsu batean, Maili tabernan elkartu ginen Ondarroako azken paketatzailetako batekin. Enpakadorak etxen dugu arrasteko txalopakin. Eta guk etxen dugu arraine, pixa eta zailkatu. Isaura Piñeiro, paketatzailea, Ondarruko neskatilen elkarteko kidea. Kilo batekuk, kilo tardikuk, kilo bikuk, 3 kilokuk eta 4 kilokuk, dana kaja baten. Eta orduan zuken bizuz, zailkatu. Aparta. Ixen desbardina eta karre eta zapuaz, bai bardin. Zapu etorten da 400 gramoku, 800 gramokuk eta 5 kilokuk, dana batea. Eta da, zapo baltza eta zapo zurixe. Dana aparta. Lupiniaz, lupineko sasoin, lupin handixak eta txikixetan atatoz bateazuk horre danak pixan bizuz. Gure pixu konetxetiz, esku. Hori fatura zinekano, gu ez ga adin, IRPF, IVA eta horretxe gauza guztik etxeko. Orduan, pagabitzu, baten batei, horre gauzak eduteko. Iruieka, IVA presenta bizu, eta gauzak, eta IRPF, bai. Osea, behatu, zematin gelditzen gazkun. Hauxe da paketatzaileen argazkia Ondarroan. 9 emakume dira, gaztenak 30 urte pasotxokoa, gainontzeko guztiek 50etik gora dituzte. Eta zail ikusten du Piñeirok belaunaldi erreleboa gaur egungo baldintzak eskainiz. Neskatilak bezala, eurak ere itsas erregimeneko autonomotzat jotzen dira. Gazteak esan ez dute 35 urterak erkastena, eta bakarrara. Abar, ez da relebo generazionalik ez talako soldata bat, ez da soldata fijo bat. Hemen etxen da, deskarga bat, bardinle, ordo bietxe mazu, 3 ordo, 5 ordo, tardate mazu, 300 euro kobratena asko jota. 300 euro deskargako. Txalopa paraten dizenin, zu bardin, seguru pagabizu, zure ropa, zeu pagabizu. Hori fatura zinekano, gu ez ga adin, IRPF, IVA eta horretxe gauza guztik etxeko. Orduan, pagabitzu, baten batei, horre gauzak eduteko. Iruieka, IVA presenta bizu, eta gauzak, eta IRPF, bai. Osea, behatu, zematin gelditzen gazkun. Zerbait paradoxikoa gertatu da saregile, neskatila eta paketatzaileekin. Hamarkada askoko borrokaren ostean lortu dute kolektibok euren lanaren gogortasuna errekonozitua izan eta koefiziente murriztailea aplikatzea. Alegia aurretik erretiro hartzeko aukera arrantzaleak bezalaxe. Baina garaipen horrek larriagotu du era berean belaunaldi errelebo falta, lanbide hauek amildegiaren ertzeraino eraman kasu batzuetan. Eta, karo, koefiziente reduktorea etorri zaigunez, kriston esedia egin digute, lehenagotik jubilatzeko, baina, karo, sektoreari mina handi egin dio, ia, saregile, gelditu getaian pila bat jubilatu dira. Denak adin handiagoak zuten, eta, pasagat izan da. Baina, bueno, berriz ere, ohituko gea edo moldatuko gea, da honakin. Zen neskatilak eta leheno hemen ere bat zeuden, emaztia zan egiten zuna, baina hori hemen dena desagertu egin zan. Han bakarrik mantentzen dira, eta nire gero eta gutxiago dira, klaro. Eta ja prestatzen diote dena, edo arraia klasifikatu, hemen hori dena desagertu intzan, garai batian bat zegoen. Eta zaregilena penalitzateke galtzia, edo gizonak sartzia, hemen beti emakumeak josi du. Mediterranealdian bai gizonak egin dutela, baina hemen beti emakumea izan da, orduan. Gizona sartzia eta gu desagertzia pena balitzateke. Entzu konsegidu, konsegidu geuretzako, porkatzerik ez datorren, neure lobida txikizena dagoena, osea, 36 urterakoz. Neskatile gaztiena bera da, neure lobie. Bakortxuetako txikitzu bai. Saregile, neskatil edo paketatzaile izatea beraz, ez da erraza, eta oraindik ere merezitako aitortza jaso gabe jarraitzen dute. Legala bezala, baita soziala ere. Baina hamarkadez, saregile, neskatil eta paketatzaile izan diren gure 3 adiskideak entzun da, bistan da ofiziarekiko sentitzen dutena. Nik, besantetzen bezala, 4 urtekin argin neukan, gero duzinun, ez nun uste sekula voltatuko nintzanik, eta ja buelta manan nunean, eta lanian hasi nahi nunean, esan nun, ostra, baseatik ez, probatu ingoet, eta nahi izugarri gustatzen zait, eta ez nuke beste gauz bat egingo, beti gaina izpari beti izateo, este trabaja, no seke, ez zait zer gustatzen, lanbide, gustatzen zaitena hau da, eta egia da gustatu egin bat zaizula, ze, batzuk izauteko gogorra da, gogorra batzutan egon behar dezu, ordu asko bustilean, eskuak gelditzen zaizkizu etxaspolbo, postura, ez dakiz zer,
Baina ni juten ez, 10 ordu egon berdet, eta pasatzen zaizkit, ze zaude, bera bukatzen dugun, ze barkoa zai dago, ez dakiz ze zaude, ze adrenalin horrekin, niri izugarri gustatzen zait, eta desde logo berriz jaioko banitz, berriz zaregi izango nintzateke. Ni etxako da, ni hori bizi gozue, etxosue, osea, zenik familia nada kontitxosokue, handekue, bajurekue, bermiokue. Da beti ikusi dut hori, da beti gustatzen nazten. Ni etxako da neure bizi ze, nik itxoso barik ezin izango zandoten bizi. Euskararen, komunitatearen eta tokikoaren alde aritzen den komunikabidea da, Irutsuloko hitza. Egunero, Donostia asko sartzen diren Donostia kontatzen dugu, txikitik handirako ibilbidean, mundu mailako gertaerak auzoetatik landuz, mundu osoa delako tokikoa. Ni Ander naiz. Eta ni Nerea. Eta hau Adi eta Ari da. Euskara lantzeko Naiz irratiko podcasta. Adi eta Ari. Lagunak elkar bezarkatuta hile sorta kantari ohartzerako amaitzen zitzaizkigun udara. Ander, zein modu ederra saio hasteko? Benetan unkigarria entzundakoa bai. Ezagutzen dituzu bi ahots horiek, ezta? Jakina, Jon Maia eta Silvio Rodríguez dira. Zumaiako Jon Maia bertsolari eta abeslaria eta Silvio Rodríguez olerkari, abeslari eta kantautore kubatarra. Elkarrekin egindako nostalgia abesti honi esker, lehen aldiz entzun ahal izan dugu Silvio handia euskaraz kantatzen. Zu izan altzara inoiz bere kontzertu batean? Zoritxarrez orain arte ez dut aukerarik izan, baina gustura joango nintzateke. Behar bada laster izango dugu gurean eta euskaraz zuzenean entzunan izango dugu? Ederra litzateke. Bitartean entzun dezagun zer dioen Jonek Silviorekin izandako esperientziaz. Naiz irratia. Bai, ze konstiente naiz Silvio Rodríguez dela, ez da? Eta ez da ja nere edo gure afera soilik. Nik uste dut olako personaje historiko batek, olako kantugile universal batek, gazteleraz dagoen eta egon den, eta biziri dagoen, kantugile handienetako batek historiakoak, euskeraz kantatzea, eta euskal proiektu batean, kantu berri bat garan kantatzea, gainditzen duela norberaren burua ere, ez da? Nik uste dut euskeraren zatere oparitxo bat dela. Jonek dioen bezalaxe, ez da gure afera soilik. Hau da, ez da guri eragiten digun kontua bakarrik. Izan ere, horrelako pertsonaia historiko batek, kantugile unibertsal batek, gaztelera zegon eta dagoen kantugile handienetakoa denak, euskaraz kantatu eta euskal proiektu berri bat garatzeak gainditzen du norberaren burua. Opari bat da euskararentzat. Beste hizkuntzetatik hartutako hitzak diren bezala? Kasu honetan, Jonek aipatu duen afera frantses jatorriko hitza da, maileguan hartutakoa. Historian zehar, lurralde bakoitzean bertatik pasadiren kulturek hitzak uzten dituzte bertan betiko. Hurbiltasunak eta elkarrekin hitz egiteak ere ondorioak ekartzen ditu. Horrexegatik, gure kasuan eragin handia dute frantsesak eta gaztelaniak, gehienetan gaztelaniak, baina frantsesak ere bai. Horren adibide dira, aipatu berri dugun afera hitza, edota bidasoa bailaran asko erabiltzen diren fite edo charmant. Beste hainbat ere frantsesetik maileguan hartutakoak dira. Afixa kartel bat adierazteko erabiltzen da, frantsesez afix. Gerretan herrialdeetako armadak izaten dira lanean, arme. Lanean askotan greba egin behar izaten da langileen eskubideak defendatzeko, frantsesez greb. Hitza frantsesetik edo gaztelaniatik hartzea erabakitzean, nazioartean gailentzen den hartu ohi da. Ebakuntza gela esaten diogu kirofano edo saldu operazioni. Gauza bera gertatzen da maileguan hartutako hitzaren ortografia zehazteko orduan. Krokodilo esaten da euskaraz, nazioartean hori delako hizkuntza gehienek darabiltena. Frantsesez ere halaxe da krokodil. Eta berdin labirinto hitzarekin. Gu hitzen labirintoan sartu gara, baina saioarekin fite amaitu behar dugu, bizkor. Hala da bai, amaitu aurretik, zer ikasi dugu gaurkoan?
Zer ikasi dugu gaur? Euskarak beste hizkuntzek bezala maileguan hartzen dituela beste hizkuntzetatik hitzak. Eta frantsesa dela maileguan hartutako hitz askoren jatorri. Afera, afixa, krokodilo, labirinto, armada, greba... Beste kasu batzuetan berriz, euskarazko jatorrizko hitza benetan ederra izaten da. Naiz askotan beste hizkuntzetatik hartutakoa gailen du. Horietako bat izan liteke nostalgia hitza, euskaraz herrimina. Askok nostalgia erabiltzen dute, baina zein ederra den herrimina hitza. Gure herriaren falta sentitzen dugula adierazteko erabiltzen da. Horixe da hain justu gaur hizpide izan dugun abestiaren gai eta izenburua, nostalgia. Zenbaitetan, plazera eta mina sortzen ditu aldi berean, Jonek elkarrizketan esan bezala. Guk gaurkoa minik ez, plazera sentitu dugu aurkeztutako kantarekin. Beraz, goza dezagun gu denontzat eta euskararentzat dugun abesti eta opari ederrau. Adi eta Ari. Euskara lantzeko naiz irratiko podcasta. Anderredo eta Nerea Arriolarekin. Adi eta Ari. Informazioaren aria naiz irratian. Zaloa Badiola. Egunon Euskal Herria, goizeko 7 dira, ekainak 13 ditu, heldu da ostirala ongi etorri naiz irratira. Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak bere gobernuaren lehen urteko balantzea egin du, lorpen gisa saldu ditu aurreko legegintzalditik datozen ekimenak, eta baita oposizioak sustatutakoak ere, PSek eta EAJak elkarrekin osatu duten gobernuaren helburu nagusiak gogoratu ostean, gobernu programaren 154 martxan jarri dutela nabarmendu du Pradalesek. Ya hemos puesto en marcha el 54% de estas iniciativas y compromisos de nuestro programa de gobierno, 54%. Además, hemos puesto el foco en 10 planes estratégicos para esta legislatura. Eta bestalde gaur albiste nagusi dugu, Guardia Zibilak PSOEren arduradun nagusietako baten dimisioa eragin duela, ustezko komisioa kobratzearen inguruko txostena filtratuta. Santos Zerdanek ez du karguan jarraituko. Koldo kasua deritzonaren eratorria da, PSNeko kide ezaguna zikindu duena, Koldo Gartziari atzemandako hainbat grabazioaren transkripzioa filtratu dute, eta horietan Santos Zerdan buru izango lukean ustelkeria sare bat ageri da, eta 620.000 euroren kudeak eta egotzi dio Guardia Zibilaren uko unitateak Nafarrari. Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak barkamena eskatu du eta PSOEren kontuak aztertuko dituztela iragarri du. Quiero pedir perdón porque hasta esta misma mañana yo estaba convencido de la integridad de Santos Cerdán. Lakuako segurtasun saila Bilboko San Francisco auzoan ertzaintzak egin zuen erasoa ikertzen ari da. Erasoa sare sozialetan zabaldu zen, bideo bati esker, eta gertaera maiatzaren 8 izan zen. Miguel Zupiriak segurtasun saileko sailburuak gertaeraren berri izain bezain pronto ikerketa abiarazi zutela esan du. Gaur-gaurko ikerketa martxan dagoela gehitu du. Aipatu behar da 2020 geroztik 11 ertzainek zigorra jaso dutela barne ikerketen ondorioz. Bestalde seme-alaba bakoitzeko 200 euroko laguntza 18 urtebete arte luzatzea proposatu du EH Bilduko ostegun honetan Gasteizko parlamentuan, baina EAJak eta PSek ezezkoa eman diote koalizio subirianistaren proposamenari. Eta asteburu honetarako deitutako Gazako martxa globala oztopoekin topatu da dagoeneko. Ostegun honetako lehen orduan dozenaka atxiloketa izan direla jakinarazi dute Euskal Herritarrak zeudelarik tartean, orain horietako 3 deportatu omen dituzte.
Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari dagokionean badirudi ez dagoela aparteko arazorik Euskal Herriko errepidetan, eta horrela jarraitu dezatela. Eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzearen eskutik. Uda sasoiko eguraldi beroarekin jarraituko dugu ostiral honetan ere. Goizean hodei baxu batzuk agertuko dira kostaldean, baina goizak aurrera eginala desagertzera egingo dute. Gainontzeko lekuetan aldiz, erdi eta goi mailako hodei gutxi batzuk ostarteekin tartekatuko dira eta eguraldia eguzkitsua eta ederra izango da. Arratsaldeko lehen orduetan ere antzeko joera errepikatuko da, baina arratsalde erditik aurrera bero hodeiak garatuko dira, bereziki lurraldearen ekialdean eta bertan ekaitzen bat edo beste lertuko da, gehien bat Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian, baina ez da aztertzen lurraldearen gainontzeko lekuetan ere ekaitzen bat lertzea. Gauean, Kantauriar isurialdean hodei baxuak ere ugarituko dira. Haizeak goizean, hego ekialdetik bizi xamar joko du, arratsaldean Ipar isurian ipar mendebaldera egingo du, eta bolada gogorrak utziko ditu aldaketa unean, temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 15 eta 19 gradu bitartean errendituz, maximoak aldiz igo egingo dira eta beroa zakarra izango da, Kantauriar isurialdean 29 eta 34 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean 30 eta 37 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean eta bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Nafarroa hegoaldean. Eskerrik asko Iker, goizeko 7 eta 5 minutu jotzear. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Esangura dut aitortu zidan, aintzaten hau zuen ohok, isilarazteko bestekoa. Azkarrenak moteltzeko, belarririk gabeko eztabaidan, arrazoiak musututz usteko. Garrantzitsua zaizuen zerbait, esangura dut, etzen zuetako inok ezan hau maitatu behar. Goizeko 7 eta 6 minutu momentu honetan, menu badirudi gaur ere uda sasoiko eguraldia izango dugula, eskertzen da hori ere. Bilbon momentu honetan zeruak garbi ditugu, baina jakin nahi dugu Irun eta Ilundain aldetik ere ze eguraldi dugun. Xole Agirre eta Mikel Lasarte ditugu gurekin, egunon bioi? Kaixo, egunon. Egunon, bueno, aprobetxatzen ari zarete, izaten ari garen eguraldia, badirudi, bueno, asteburuan okertu egingo dela, baina gaur behintzat aterri izango dugu. Bai, hemen 18 gradu daude, da, bueno, zerue pixkoat estalita, hodei batzukin, baina ez dauke itxure txarrik altxatzea ematen do. Txole, Irun aldetik, ze eguraldi? Irunen daukagu 17 gradu. Atxokau beroaren ondoren fresko xamar ordu hontan, Baina partzialki lainotuta dago eta baino nik uste dagola oso esea. Niretzako, Ni atzo ez nuen atera orduak ez dakit, baino 12tik 6 edo 6, bueno, 6 eta 8 arratzaldean ez nuen atera. Nik ezin dut eguzki horrekin eta bero horrekin. Bai, gainera, bueno, Afrikatik etorri den, Saharatik etorri den, kalima hau ere badugu Bilbon beintzaten abari da, kalima kutsu hau, ez aurreko urteetan bezain beste, ez ditugu kaleak eta kotxeak eta balkoiak eta horrela zikindurik, baina ez dakit zuek nabaritzen duzuen haizea dagoela apur bat densoago edo nabaritzen da apur bat gaur ez zain beste, baina aurreko egunetan bai eta ezetasuna ere nabari da. Zuek gorputzean ezetasun hori nabaritzen duzue? Bai, ni bai. Ni naiz kontuetzen hain besteako. Ni bai, eta oain egiten du bi egun, bueno, egin zuen euria hemen, eta dana, kotxiak eta dana, ez dakit,
nola esatea, beltza ez, baino marroia bezala kristalakosoa jarri zuten. Bai, hori da kalima, esaten ari nintzena, Saharatik datorren, Saharako area ekartzen du haizeak, eta onaino heltzen da, dena dela, eguraldia apur bat albo batera utzita. Ez dakite, inoiz ez dizuet galdetu, Xole eta Mikel, seme alabari baduzue? Ni bai, seme eta alaba. Biak. Bai, nik alaba zarrena eta semea gaztena. 21 eta 19 urtekoak. Begira, Nire semea dauka 53 eta neska egin behar duain 50. Badago, adien tartea beraz, dena dela, ez dakit enteratu zareten, seme alaba bakoitzeko 200 euroko laguntza, 18 urte bete arte luzatzea proposatu du Euskal Herria Bilduk ostegun honetan Gasteizko parlamentuan, baina ez da aurrera atera proposamena EAJak eta PSek ezezkoa eman diotelako koalizio soberanistaren proposamenari. Erreakzioa ekarri du horrek, Bilduk ulerten zintzat jo du bere proposamena, logikoa, iruditzen zaio 200 euroko laguntza hori ematea, 18 urte bete arte beraz. Ez dakit hori lotu daiteke apur bat, albiste izaten ari garen jaiotza tasaren ingurukoa, ez? Jaiotza tasa, 2023ko jaiotza tasa nabarmen jaitsi dela Euskal Herrian. Zuek Bilduren proposamen hau nola baloratzen duzue? Bani gai zaila da, egia da zaila da, baina ez dut ulertzen eako gobernua gauza bat esaten duelako, baina gero kontrakoa egiten duelako. Familiei mantendu pentsionekin laguntze ez bazaie gazte eta gero seme alaba gutxiago izango dituzte. Eta jaiotza tasaren arazoa okerrera egingo da. Ezke gizarte gaietan gehiago gustatuko dutela esaten duten arren ikusten adin gaera gero eta pobretuago dagoen gizartea da. Eta gizarte arazoa gero eta larriago bihurtzen ari da. Eta hori sumatzen da kalian. Eta ez dakit, nire lanakin ez ni nago lana egiten, baino elkarte soziala desberdina, eta berak etorri behar dire gurekin ikusteko zer dago kalian. Da izugarria daukaguna eta ikusten deguna oaintzi bertan hemen Irunen eta nik uste dut dena gutxi gora bera horra egongo gara. Bai, kalera begiratu beharrik ez dago eta apur bate ingurura begiratzea beharrik ez dago bizi ditugun arazo hori ez jabetzeko. Mikel, zure iritzia ere jakin nahi dugu? Bai, nik uste natalidadea dela momentu honetan gizarte honen arazoik nagusitakoa. Kasi lehenbizikoa esango nuke. Ze gizartea bai Euskal Herrian eta bai Europa osoan oso zartuta dau, releboa ez da ikusten, eta lanbidetan asko nabaritzen daia, elektrizista bat kontratatu nahi, eta falta igeltzeroa nahi, eta falta zurgine nahi, eta falta denetatik falta, eta ume gutxi kaletan jolasten. Da oker haundi dau, natalidadean aurkako jarrera bultzatu de urte askotan, eta ja bitxiga momentu kritiko batea, eta oso aktualidadean dan gaien ikuste, eta hitz egiteko eta asko ematen dula, komplikatu baita. Gaur egun bizi ditugun zenbait arazo, izan etxe bizitzarena, izan lan baldintzak, izan kasu honetan ditugun zenbait arazo ekonomikok esango zenukete jaiotza tasarekin zer ikusia dutela? Segi, mesedez. Bai, immigrazioan kontue adibidez asko hitz egiten da, gaina
askotan oso zakar xamar, baina, bueno, kanpotik heldu den jendeak aida bertako ekonomie aurre ateatzen eta pentsiodunen eta, bueno, sistema osoan gastuketa ordaintzen. Da, bai, natalidade eskas hortatik, geho arazo asko etortzen den. Kokatzen nuen galdera apur bat alderantzizkoan, ea etxe bizitza lortzeko, esaterako gazteok etxe bizitza bat lortzeko ditugun zailtasunek lan baldintza duinik ez izatearen arrazoi horrek seme alabak sortzeko zailtasun aktibo bat diren ala ez. Nik uste dut, 30 urte atzerago ematen dugu, edo 20 urte atzerago ematen dugu, eta jendia lan egiten zuen, baina irabazten zuen diru ez dakit, bizitzeko hobe, eta orain jendia lan egiten du, eta ezin du bizi, eta hori ez da normala. Ordaintzen dutena, eta bueno, entzuten dugu, nola esaten da, profesionalak ez, nire buruan nola dago, elkarte sozial ematen dutena, enpresak daukaten eta hori, eta ordaintzen dute 130 gutxiago, oain, eta ze nahi dute, oain dikan nahi dute impuesto gutxiago ordaintzeko, nahi dute dana sozialki beretzako, eta jende lan egiten duna, zer, nola inber dute jendia, ez du irabazten diruba bizitzeko. Mikel, zuk ere berdin pentsatzen duzu? Bai, etxe bizitzan kontu hori komplikatu xamarra da. Momentu honetan, refugio bezala bihurtu da, jende dirudunek eta beren inbertsioak eta gordetzeko, eta hor espekulazioa handie ematen da. Jende asko dau hor inbertitu duna, eta gero turismoan alokairu turistikoakin eta denak garestitu da, eta, gizartea de aldatu da, igual jende asko da, bakarrik, etxe batean bizi dena, horrek garestitu egiten du baita, eta, problematika zail guztioik, arazo handie sortzen du gaur egun, gazteantzako etxe bizitza batean sartzeko, eta gero lan baldintzake soldatak eta eskaxamarrate, eta etxe bizitzan kosteak eta izugarri garestitu de, eta epe motz batean gainea joera ero bat ikusten da, non prezioik eta asko aideen garestitzen, eta oide gizarte honen lehen mailako arazoan ikusten. Guztionekin geratuko gara, Xole eta Mikel, goizeko 7 eta 16 minutu dira dagoeneko, gaur ere luzatu zaigu izketalditxoa pixkatxo bat. Aprobetxatu gaurko eguraldia, asteburu onona izan, eta datorren astera arte. Horren arte, agur. Oiartzunak jarresten dit Etzen lagunak eta egunak Eskutik desagertzen zarete Itontzean etxerako tenorea Informazioaren aria, naiz irratian. Aztegak aldatzen, edertzen, kaltetzen, bora ari da dena eraldatzen.
Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak bere gobernuaren lehen urteko balantzea egin du, lorpen gisa saldu ditu aurreko legegintzalditik datozen ekimenak eta baita oposizioak sustatutakoak ere. Jontegeria. Eragile gehienek aitortu diote Imanol Pradalesi tonua, moduak eta jarrerak aldatu dituela Urkulluren garaiarekin alderatuta. Beste kontua da asmoz eta jakitez aritzeaz gain, asmoz eta ekitez ariote den. Ondo dakizuen bezala ia urtebete pasatu da gobernu berria osatu genuenetik, eta egia esango dizuet, sentsazio kontrajarriak ditugu, zentzu positiboan esan da. Lehen urte honetako bilan modukoa egindu ostegun honetan Pradalesek gobernu osoak parte hartu duen ekitaldi publiko batean. PSek eta EAJak elkarrekin osatu duten gobernuaren helburu nagusiak gogoratu ostean gobernu programaren 154 martxan jarri dutela nabarmendu zuen Pradalesek. Ya hemos puesto en marcha el 54%. Eta hortik aurrerakoak aipatzean esamolde ambiguak baliatu zituen. Adibidez, plan estrategikoa ez hitz egitean fokua jarri dutela zioen. Además hemos puesto el foco en 10 planes estratégicos para esta legislatura. Fokoa jarriko zuten, baina oraindik plan estrategiko hoien inguruko plan bat bere ere ez dute onartu. Lege programarekin aurrera doazela, esan zuen gainera. Y a su vez seguimos adelante con un programa legislativo que contempla que aprobemos 16 leyes en esta ley. Baina aurrekontu ezarago, lege garrantzitsu bakarra onartu dute, gardentasunarena, eta aurreko legegintzaldiko berbera da gainera. Lorpen zerrenda luzea ere eman zuen hainbat arlotan. Contamos con 1.029.149 personas trabajando y cotizando hoy en Euskadi. 6.173 jóvenes se han independizado gracias a Emancipa. Asko esatea da urratxoiek bere gobernuak emandakoak direla, langile kopuru aurretik dator noski eta Emancipa programan 6.000 eskari Urkulluren garaikoak dira. EAJak eta PSek osatutako gobernua inoizko zabalena da, sailburu eta goi-kargu gehien dituena, eta ekitaldi amaieran denak igo ziren eszenatokira. Badakigu asko eta asko daukagula oraindik egiteko. Asmoak mahai gainean daude, baina ondorio zehatzek asmo utzi izaten jarraitzen dute oraingoz. Lakuako segurtasun saila Bilboko San Francisco auzoan ertzaintzak egin zuen erasoa ikertzen ari da. Erasoa sare sozialetan zabaldu zen bideo bati esker ezagututa, gertaera maiatzaren 8an izan zen. Bizilagunek bideoren berri izan zutenean protesta egin zuten auzoan, ertzaintzaren erasoa eta gehiagikeria salatzeko. Sumar taldeko Jon Hernández parlamentariak honen inguruan galdetu dio segurtasun sailari. Honen ustez, azken urteotan bizi den poliziaren gehiagikeriaren beste adibide bat da hau. Izan ere, SOS razismok egin duen ikerketa batek arrazismo instituzionalaren 180 baino gehiago poliziari egotzi dio. Binken Zupiriak, segurtasun sailaiko sailburuak, gertaeraren berri izan bezain pronto ikerketa abiarazi zutela erantzun du. Gaur-gaurko ikerketa martxan dagoela gehitu du. Aipatu behar da, 2008 geroztik 11 ertzainik zigorra jaso dutela barne ikerketen ondorioz. Seme-alaba bakoitzeko 200 euroko laguntza 18 urtebete arte luzatzea proposatu du Euskal Herria Bilduko ostegun honetan Gasteizko parlamentuan, baina EAJak eta PSek ezezkoa eman diote koalizio soberanistaren proposamenari. Seme-alaba bakoitzeko 200 euroko laguntza modu horretan progresiboan luzatzea proposatu du koalizio soberanistaren parlamentari Edurne Benitok ostegun honetan, bai eta zerga kenkariak hobeto integratzeko aukerak aztertzea ere, zerga kenkari unibertsala bermatzeko errenta txikia duten familiak kanpoan gera ez daitezen. 200 euro hilabetera igotzea eta 16 urte bitarteko tartera zabaltzea. Eta hildo horretan, zerga kenkariak hobeto integratzeko aukerak aztertzea, bereziki zerga kenkari itzulgarri unibertsala bermatzeko. EH Bilduk ulertezintzat jo du bere proposamenari EAJak eta PSek eman dioten ezezkoa. Patricia Campelo PSetik eta Irina Arrabalo EAJatik. Presentamos junto con el Grupo Nacionalista nuestra propia enmienda porque no consideramos factibles los términos de la moción presentada por el grupo proponente. En primer lugar, porque insta a realizar un debate monográfico sobre esta cuestión y porque en segundo lugar aboga por una prestación universal. Se arruga, agacha cabeza y dice no, estoy mejor aquí sentado.
criticando y comiendo patatas fritas. Y esta es la actitud de EH Bildu. Ustedes hablan de que hemos dado la espalda. Ustedes la dan constantemente. Porque vienen a hablar de tasa de pobreza, lo hacen muchas veces, de desigualdades sociales, de reto demográfico. Pero cuando llega el debate presupuestario, hay que recordar que ustedes votaron no a todas las ayudas para las familias. Gainera, Gasteizko parlamentuak atzera bota du EH Bilduk erronka demografikoari aurre egiteko familien aldeko politikei buruzko osoko bilkura monografikoa egiteko egindako proposamena. Mozioak EAJren, PSeren, PPren eta Voxen kontrako botoak jaso ditu. Gravitatea ekarri nauzu zure mundura, zu irla sekretua galdezka zirenei esanien egoteko lasai pozinoa ibanoa Informazioaren aria, naiz irratia. Yo que me acerco y que te doy mi corazón, corazón. Y tú te alejas porque nunca me quisiste. Acabaron las caricias, los sueños y el amor. Con los besos traidores que me diste. Si te preguntas que me dé mi corazón, corazón. Anda cansado, se apagó cuando te fuiste. Se acabaron las caricias, los sueños y el amor. Con los besos traidores que me diste. Es el precio de querer y haber perdido. Son las deudas que nos deja la traición de un mal amor. Ay. Que la vida te cobre tus mentiras, que a su cuenta, corazón. Que a su cuenta va este tramo de licor. Y ahorita estoy tomando ron, mientras te alejas con tu adiós en la maleta. Y ahorita estoy tomando ron, buscando el trago que silencia esta tristeza. Si te preguntas qué fue de mi corazón, corazón, anda cansado, se apagó cuando te fuiste. Se acabaron las caricias, los sueños y el amor. Con los besos traidores que me diste. Es el precio de querer y haber perdido.
pausa. Helmuga ikusi dut parez pare, korrika hasi naiz, gertu nago. Eskua luzatu dut parez pare, parez pare, parez pare. Damurik ez, bihotza aske, da nola ez, horpegian irria, bizitzaren nola baiteko aria, aztu nahi azuen ustekeria, bizitzak epaitu nau, nire bizipenek kondenatu, beti izan naizen ari zintzo, alegaziorik ez dut egingo. Helmuga ikusi dut parez pare, korrika hasi naiz, gertu nago. Eskua luzatu dut parez pare, parez pare, parez pare. Helmuga ikusi dut parez pare, korrika hasi naiz. Informazioaren aria. Goizeko 7:00 dira eta heldu zaigu, goizero egiten dugun bezala gara eta naizen editoriala ezagutzeko momentua ere. Horrela dio gaurkoak, dena argitu dadila, baina golpismoaren aurrean makurtu gabe. Dimisio eman du PSOEko antolakuntza idazkariak, Santos Zerdan Nafarrak, Gorazilaren uko unitateak obra publikoetako esleipenetan komisioa kobratzea egozten dion txosten batek eragindu erabakia. Diputatuak ta emanda aforamenduari uko egin dio eta bere burua defenditu halko du. Keinu egokia da, bereziki Espainiar politikaren egiteko moduak ezagututa. Filtrazioak eragindako iritziak plazaratu aurretik, azpimarratu behar da uko unitatearen txosten bat dela. Botere handiko organismo poliziala da, ikuspegi atzerakoia eta agenda autoritarioa dituena. Harrigarria da Pedro Sánchezek sententzia bat balitz bezala hartzea eta bere burua biktima gisa jartzea. Euskal Herrian aski ezaguna da polizia judizial gisa aurkezten dena ez dela hala. Polizia politiko bat baizik, estatuko estoldei lotua eta investidurako gehiengoari gerra deklaratu diona. Testuingurua kontuan hartu behar da, proba handirik gabe estatuko fiskal orokorra epaituko dute. Zerdanen inguruko txostenak poliziaren intentzioak agerian utzi ditu, koreografia guztiari begiratu behartzaio. Txostena Álvaro García Ortizen kasuaren instrukzioa amaitu eta 2 egunera dator. PPek Madrilen egin zuen konzentrazio eta 4 egunera. Espainiako estatuan agintean den gehiengoaren aurkako ofentsiban kokatzen da mugimendua. Horrek ez du esan nahi auzia sakon ikertu behar eztenik. Sánchezen gobernuarentzat egoera oso delikatua da. Aspaldiko kontua da alderdi sistemikoek euren finantzamendurako obra publikoen esleipenaren truke komisioa kobratzea. Zantzu oro argitu behar da beraz. Baina ez da ahaztu behar, testuingurua ultraeskuinak jarri duela. Jose Maria Aznarren alduena egin dezala esanari segika ari dira, eta helburua Sánchezen gobernua edozein modutan behera botatzea da. Judizialki dena argitu behar da. Politikoki ezin da eskuineko golpismoaren aurrean makurtu. Eta bagoaz gaurko azalak errepasatzera ere, etxetik hasiko gara, egunero bezala gara egunkariaren azalarekin. Garako lerroburu nagusiek horrela dio, Sánchezek zerdanen burua entregatu duela ukoren txostenaren ostean. Ustelkeria leporatzen dion polizia agiriaren ostean, Santos Zerdanek dimisioa eman du eta diputatuak entregatuko ditu. Pedro Sánchezek berriz barkamena eskatu du, berengan konfiantza izateagatik eta hauteskundeak baztertu ditu. Pedro Sánchezek bere alderdiak ferratzen duen egoitzan agertu zen, edabideen aurrean atzoko egunez serio, momentuko argazkia da gaurko gararen azalean doana.
Berria egunkariaren lerroburu nagusiak dio Santos Cerdanen aurkako ustelkeria akusazioek ataka estuan jarri dutela Pedro Sánchez. PSOEko antolakuntza idazkariak dimisioa eman du, Espainiako presidenteak barkamena eskatu du eta baztertu egin du hauteskundeak aurreratzea guk geuk garan esan bezala. Atzo eman zuen dimisioa Santos Cerdanek, urduri xamarra gertzen da berriak aukeratu duen argazkian kargua utzi aurretik. Horrela dio, deiaren lerroburu nagusiak. Sánchezek Cerdan fulminatu duela ustelkeriarekin lotzen duen txostena argitaratu ostean. Gobernuko presidente eta PSOEko idazkari nagusiak Pedro Sánchezek barkamena eskatu du, bere desengainua adierazi du eta de facto egiantza eman die Guardia Zibilak Koldo Abalos auzian bere 3. egindako salaketei. Eta Imanol Pradalesek bere kabineteko kontseilariak txalotzen agertzen da argazkian, legegintzaldiaren lehen urtearen balantzea egin dute ekitaldi batean. Noticias de Gipuzkoa egunkarian argazkia da nagusi gaurkoan. Fermin Muguruza agertzen da Anoetan bertan elkarrizketa egin dio egunkari honek larun batean, Anoetan Realearenan joko duen kontzertuaren inguruan. Bertan esan du Muguruzak Anoetako kontzertua berentzat Everestaren gailurrera iristea bezalakoa dela. Titularrak ordea beste hedabide guztiek egin bezala, Sánchezek Cerdan fulminatu duela bere gobernua zaintzeko. Diario de Noticias egunkarian ere kontu berberak. Sánchezek hauteskundeak deitzea baztertu duela, Cerdanek komisioak kobratzen parte hartzeagatik dimisioa eman ondoren. Maria Txibitek ezin omen izan zien malkoei eutsi atzoko egunez bere agerraldian eta Akziona eta Serbina Barrari egindako 10 esleipen aztertzea agindu du. Cerdanek dimisio eman duela eta Sánchezek ez duela erantzukizunik hartu dio Diario de Navarra egunkariak. Nafarroako sozialistak 620.000 euro ere kudeatu omen ditu batzordetan. 3 argazki daude gaurko Diario de Navarraren azalean. Lehenengoa Maria Txibite lehendakariarena, negarrez, Santos Cerdan atzo parlamentuan atera zioten argazkian nahiko ardura arpegiarekin eta Pedro Sánchez Espainiako presidentea burumakur. Gaurkoan El Correoren 2 edizioak berdina dira. Santos Cerdanen atzoko argazkiak hartzen du azalaren zatirik handiena, titularrak hause dio. Sánchez sumindu batek herritarrei barkamena eskatu diela Cerdan auziagatik. Eta azkenik eta Bozento taldearekin amaitzeko, El Diario Baskoren azala ere, El Correoren antzekoa da, berdin dago egituratuta. Desberdintasunak dira, argazkia kasu honetan Pedro Sánchezena dela, eta titularrean El Correok aipatu duenaz gain, hauteskundeak ez dituela deituko, gehitu diotela. Goizeko 7 eta 37 minutu dira, eta honaino gaurko azalen errepasoa. Informazioaren aria. Naiz irratian, zure ahots mezuaren zain gaude. Hartu mugikorra, sartu WhatsAppen, grabatu eta bidali 644-632-9994 zenbakira parte hartu ahal izateko. Piztu, entzun, Naiz irratia. Erranen datu gauza bat, liburuan agertzen dutana. Itxasoak badu berezitasun bat, ez da bakarrik arraina duela. Ana, badu espiritualitate bat, izateko manera bat. Itxasoan ez da elizarik, ez da gobernurik, ez da.
da itsasoa, zerua, eta hor gaude, untziaekin, biluzik hasi. Kaixo, Egoi Berategi naiz eta Euskal Arrantzalen bizimodua eta ondarea ezagutzeko bidaia batera gonbidatu nahi zaituztet. Itsasoetako gure bizipenak jaso nahi ditugu sarea galdu aurretik. Sarea galdu aurretik. Euskal Arrantzaleen bizimoduaz eta ondareaz. Ekaineko igandetan, goizeko 9:00 albisteen ostean, Naiz irratian. Zenbatetan pentsatu duzu, zure etorkizuneko etxean? Nik askotan. Nire esku egongo balitz, nire etxeak 2 logela izango lituzke. Lan egiteko beste gela bat, egongela eta sukalde handi bat. Baina egoera latza da, etxe bizitzari dagokienez. Edo hori diote. Egia esan, naiz gaian aditua. Egun okertzen didaten gaietetik urrun mantentzeko joera izaten dut. Eta uste dut, naizela bakarra, ezta? Baina ezin dugu horrela jarraitu. Eta horregatik erabaki dut adituengana jotzea. Hausnarketarako tartea da hau. Pasa eta jarri eroso. Ongi etorri Lubakian podcastera. Bigarren kafearen eskutik, Lubakian podcasta. Naiz irratia. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukatu rumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa. Ipeluze hostia aldiro azkena. Venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura. Goizeko 7 eta 52 minutu dira, ostirala, eta goizeko 7 eta 51 minutu, eta horrek zer esan nahi du? Gure tertulia irekitzeko momentua dela, eta esango nuke Iker Gurrutxaga, Aritz Santamaria eta Iraia Kanbra itxaroten daudela, egunon? Egunon. Egunon, horrelaxe da bai. Kaixo, bai, egunon. Horrelaxe da. Ostirala! Bazen garaia. Jo, Zematen da, biharren lanik ez duzuela. Aurreko asteburuan izan dudalako. Eta ni hurrengoan. Ni bihar. Bihar daukat, claro, Fermin Muguruza, noetan. Bai. Gogotxu zaude, Iker? Bueno, etorreko da, orentxe ez. Arraitate bada, orentxe ez. Hoi amesez, baina ez etorreko da tondo. Ondo joango da. Bueno, gero horri biltzen zara, zure saltxan, ez? Bai, zeruari begira pixka bat, uste dute guraldiak eutxiko diola. Bai, nik ez esango nuke. Esango nukela euria egingo duela bihar. Bueno. Zein ordutan da? Arratsaldetik aurrera. Arratsaldeko 5etan zabaltzen dirateak. Goiz? Bai, horregatik diot. Momentu honetan, nagoela gehiago hobea nahi dut. Presteko deko. Bueno, begirateko dut. Ba, Iker, bihar ni ere horri zango naiz eta... Ikusten ari naiz, 20% probabilitatea. Ez, bildora bat ez zidanak egin batzen, han beste bertu egon behar, eta anoetan haizeak altxatze baldin badu,
toki ospela da. Naiz eta berrituta dagoen eta hori guztia, eta armailean ez dagoen arazorik. Busti ez naiz egingo, baina hotza ordu luzez horitzen da. Zorregon gozarela esan duzu. Bai, baina oraingoan enoa parrandan, O txanda egitera, no? Begira txanda egitera. Hortan ere voluntaria daude. Bueno, paiketak ditugu, eta Bai. Bai, enekiela. Esan kontatu zazu. Osea, uste garrantzitsua dela doanak jakitea. Bai, ez dakite, ez daukat informazio askorik, kontua da, aukera eman dela elkarteek eta segurtasun enpresa batek antolatzen du anoetaren segurtasuna, eta antza denez Fermin Muguruzak aukera eman du langile bezala sartzeko txanda egitera, naiz eta gu bolondresak izan, eta gero kasu honetan, nire kasuan behintzat, diru hori Ernai Gazte Antolakundearentzako izango den, epaiketak ditugulako, eta horrek suposatzen dituen kostu guzti horrek ordaintzeko ere dirua behar dugulako. Hau da, kontratatu berrean jende estra, kontratatu ditzatela, edo hartu ditzatela Ernaikoak. Elkarteak eta bai. Eta baldintzak, hau da, soldata zenbatekoa da, zeren behin arroken eta horrelako jaialdietan ez? Hau da, hori da, ea segurtasun enpresa horrek nola ordaintzen duen gero, ez da. Bueno, kasu honetan behintzat badakigu nola doan dirua, ez. Eta pentsatzen dut barrak eta horri guztia ere antzera antolatuko zituela eta begira. Askotan esaten da, nik horregatik diot, gauzoak garrantzitsua direla jakitea, ze Ferminek badu beti begira eta sensibilidade hori, ez? Estadio bat egiten duzu eta, berak egia da, diru bat eramango du hortik. Noski, egile eskubideak hori direlako askotan bermea, ez? Baina beti edukitzea sensibilidade hori zenek behar du, ez? Eta zenek behar du horretan eta gero gainera, gizartean hainbeste eragiten duten, kasuetan Ernai, ez? Gogoan izatea eta sos batzuk emateko bidea topatzea, hori da jakiten ondo izatu zen. Bai, behin Anoeta bezalako espazio esango nuke momentu batzutan arrotza izan daitekeela, ez? Gu ohituta gauden espazio eta zer? Bultzada eta horako tokitan akaso ez. Ulertzen duzu, sare zenuen ulertzen duzu. Hor sartzen direlako zenbait enpresas, ez? Eta auzolanetik horrek normalean gutxi izaten duelako, eta bultzadakoak parkatu, baina estadioetan horrela da. Noski. Eta bintzate, keinu hori izatea, ez dakite Fermin Muguruzaren ideia izan den, edo bere lantaldearena, edo guk eskatu dugun hori, eta onartu duten, ez dakit zein den, zein izan den gertatu, zer izan den gertatu dena. Baina bai, hor bat, txanda egitera, 9 orduz. Bueno, antipanikoak eta horrela? Edo sarreretan eta horrela? Ni esango jate, jarri hau eta ikin hor. Animo, segura egoketiko zezulako tente ordu asko toki baltean egotea, eta ez mugitza gehiagi ziurrenik, segurtasunean eta aritzen direnak horrela beten direlako, baina zu bestaldea, gozatu. Bai, hori da, ohituta gaude beraz, egingo dugu, listo. Hori da, gero deskantzatu domekan eta listo. Ez dakit hau izan den ekarri duzun gaia, Iker edo... Ez. Kasualitatez atera da. Kasualitatez. Gaia ekarri du makarra begiratuta, esango nuke iraia dela. Bai, esatera nindoan, aritz ez dakit gaurre gairik ekarri duzun, ez dagoet jakiterik mobil barrik jarraitzen duzulako, beraz, momentuz... Ez? Atzo telleriak utzi zidan mugikor zahar bat, baino epe mugarekin, San Ferminak aurretik bueltatu behar diot, izan ere berak behar du San Ferminetarako. San Ferfon. Hori da. Ez dute gairik egarri, baino, azkar batean, komentatze harren. Atzo bigarren kafeko 1000. Saioan egon ginen, gero afaltzera joan ginen batzuk, eta etxera berandu aigatu ginen, beraz, ordu gutxi egin dugulo.
Baina ez zigun, edo ez digu resakarik izateko demorarik eman, porque bi bota hartu genituen. Baina nik gaur ostirala izateko bereziki nekatuta nago. Orduan, aipatu nahi nuen, edukarri nahi nuen, pixka testu inguru hau aipatu ondoren, bueno, eta entzulari ere aitortzea gaur goizeko marretatik aurrera ere 1000. saio entzuteko aukera izanen dutela. Beraz, adi egon zeren niri behintzat batez ere sarrera asko gustatu zitzaidan. Eta hau aipatuta, bueno, galdetu nahi izan, nolakoak dira zuen ajeak, bestondoak, klaboak, zeren gaur nik ez dut ajerik, baino nekea bai eta izango banu bezala, nago, izan ere. Etxetik atera naiz, eta lehenik eta behin, bueno, aitortu behar dut, berandu ailegatu naizera lanera, eta gainera kotxearekin etorri naizela, ez trenez. Bigarrenik, ahaztu zait, zera, kotxeko giltza etxean, beraz, etxera buelta. Gero, Zarauzko peajean, beti bezala, zera, bilatearekin pasatzen naizenez, hortik sartu naiz, baino bilatea ez neukan jarrita. Beraz, atzera, buelta, tarjetarekin pagatzeko. Kriston pifostia errepidean. Gero hemen aparkatzeko ere zaitasunak izan ditut. Beraz, izaten ari da, ostiral, luze, eta... Eskerrak ez den astelena. Hori da, igual gai hau astelenan ekartzeko azen, baina... Aritz eta humore honeko zaude. Beharko, Ikusita ze aste daraman hau ez dezer. Honezo nahi izan da, Iraiak barre egin duela bestondoaren zen, nola berak ez dituen izaten? Ez. Ez dut izan resaka bat, urtebeten. Inoz dudalako edan. Hori ba. Claro. Hori ba. Ne bai da makit urtebete freskisima. Iker, zuk ere ez duzu gehiegi edaten, ez? Zurekin kointziditu dudanetan egoten zara parrandan, baina sereno. Karo, ez zinen etorri sagardotegira, ez, baina... baina ala ere egia da, nahiko fresko hiltzen naizela, eta besteak edan... Karo, azte garenean edaten ere, hor konturatzen nahi diren profesionalak. Bai, ze normalean jende lehenago erortzen da. Eta, bai, ez da... Da, gero zeta gutxiago, Eta zerratik ez galdetu. Eta zer kasuan, Zaloa? Ikerraz egin barrenik. Erantzuna mandala. Nik izaten ditut kriston resaka. Horrekin erantzun da. Vale, nik ere, bai. Silma, zure karri nahi nuen, naiz eta atzo pote gutxi hartu, bada gaurko eguna aldapan gora. Atzo bazegoen aukera mozkortzeko. Bai. Nahi zuenak. Bai, hori da. Baina gaur lan etorri behar da. Jo, kriston pena eman zidan ez joateak, Bueno. Bai, baina... Eta? Joateko nintzen, baina gero hasi nintzen pentsatzen. Amaituko da 8:00. Heldu behar naiz Bilbora. Bola egin zitzaidan kontu eta azkenean. Zer zamertzen nuen? Ez, atzo nire lehenalde izan zela Txilla lekun. Eta iruditu zitzaidala leku dotore elegantea, bai. Eta gainera horrelako saio bat egiteko ere oso aproposa. Gustatu zitzaidan. Bai. Nik irudi aldetik bintzat, kriston txukuna iruditu zait. Berdea fondoa. Belarra moztu berri horrela zegoen, Nabari da ere hor, ez dakite zeinek ekudatzen duen horrek, baina badagoela dirua. Sosak aldela, hori da, bai. Jesus, orain dela gutxira arte ez? Itxita egon da pilo bat. Karo, hori, sosak ez zegoelako. Sosak etorri direnan eta gainera hortutik egin dituzte sostizio kontzertu eta hori esan zuten, baina Miramar gauetan ere egin dira, Gorka Urrizuk iaz uste dut izan zuela, ez bertan? Bai, iaz Gorka Urrizuk izan zen. Aurreko urtean... Eta boga jaialdia ere... Boga-bogan, hori da, Miramarretan ez. Boga-bogan izan zen lehen izan zen Gorka eta aurreko urtean ez da egin dartzen, hola baita ere kontzertu oso sentiesgarrik egin dira bertan. Bueno, gogoratuko dugu. Atzo izan zen, 1000. kafea, baina gaur entzungai izango duzu ere, hemen naiz irratian oso-osorik. Iraiak gaur esan dit, zeren inguruan hitz egingo duen, baina enaiz ausartzen hitza ezatera beraz esan zazuzuk Iraia. Gaur ekarri dizuet termino berri bat agertu dena, eta da kosmetorexia. Nazten ditu, bi hitzen joko moduko bat da, eta da kosmetika eta anorexia.
bi hitz horiek sartzen ditu. Azkenean, bada azken urtean kezka handia piztu dela, eta niri beti gustatzen zait gai hau mahai gainean jartzea, benetan pentsatzen dudalako, kasu honetan 12-13 urteko umeek hortik 18 arte entzun behar dutela. Azkenean hitza hau sortu da, termina hau sortu da, geroz eta gazteagoak direnak, kosmetika munduan asko sartzen ari direlako, eta sortzen zaielako nolabaiteko premia hori, geroz eta kosmetiko gehiago izateko, eta esaten dute dela anorexia moduko bat, baina azalarekin, azala ondo eukitzarekin, granoak ez edukitzarekin, azala polita eukitzagatik, makillaje gehiago erabiltzagatik. Eta gainera nik normalen gai hau ekartzen dut, niri kosmetika mundua asko gustatzen zaidalako, asko informatu naizelako mundu honetaz, eta nien egunero kosmetika asko erabiltzen dudalako eta makillatzen naizelako. Orduan, badakit zer den, eta askotan gustatzen zaitu umeekin edo gaztetxoekin hitz egitea esanez, nik nire pari esaten nion, ez hasi oraindik. Ni ere oso gazte hasi nintzelako, eta gero bizio bat bilakatzen delako, diru asko gastatzen duzulako, ze ez da bat ere merkea, eta bada zerbait oso garrantzitsua, eta nik uste geroz eta gehiago hitz egin behar dena. Orain dela urte bete uste ateratzela Sephora Kids terminoa ere, dela Sephoran bertan lan egiten duten langileek geroz eta ume gazteagoak ikusten zituztelako, eta pentsatzen ari ziren 16 urtetik gorako epea edo jarri, azkenean 12 urteko ume bat etortzen zaizulako igual Charlotte Tilburyren zerbait erostea, eta gauza merkeenak 60 euro balio dizulako. Eta 12 urteko ume batek horrelako produktu garesti eta on bat erabiltzea ez dakitze punturarte delako etikoa. Megera, justu gaur hori ikusten nintzen eta ikusi dut, ez? Zeran, autobus toki antzegoela neska bat, neska zen, kasualidadea, baina eskutako krema ematen. Eta pentsatu dut une horretan, gerozta gazteago ze necesidade. Bai, daukaten azal perfektuarekin, eta... Daukazuen. Claro. Daukagun. Hori, nik sekula ez dut krema bat eman. Eta batzuetan igual lehortzen zaiz zerbait, baina bere kaxa berreskuratzen da. Zan nahi dut, azal atopikorik ez paduzu. Nire kasuan ni hasi nintzen akne dexente nuelako, azal atopikoa ere badudalako, orduan... Aknea berreskuratzeko ulertzen dut. Bai, eta igual horregatik, bazkenean dermatologoek krema pila atrezetaten dizkizute, ez duzu pastilletan hasi nahi, orduan hortik, baina behin hasten zarenean ez zara ateratzen. Hori da gauza. Eta da, zuk hila koloreztatzen duzu baita ere. Bai. Da hila koloreztatzearena bezala. Bai, bizi bat bilakatzen da. Horlako gauzak da. Bai, kezkatzen hau, eta baita badira, esan duzuna, beste etxe batzuk ere, bai, modan jartzen dira ez dakiz zergatik, eta erabiltzen hasten dira. Nik etxean ikusi dudalako hori, horretxe 12-13 urteko fase hori ikusi dugut, eta kezkatu nahu. Bai, gero ikusi dut, TikTok, nola kosmetorexia esan duzun, TikToken debekatu dutela Skinny Talk. Zegoen olako hashtag bat, Skinny Talk, skinny da argala oso estua dena, eta Skinny Talk hashtaga debekatu omen dute, gauza hauek ekiditeko, eta begira, gauza batzuk tarteka, badirudi zentzu hartzen dutela. Bai. Eta badira gai garrantzitsuak. Geroz eta gehiago hitz egin behar direnak. Noski, eta nik uste sare sozialek badutela hor sekulako eragina, eta hori kontrolatu beharko genukela, zeren azken finean gaztetxoek egiten dute sareetan ikusten dutena. Orduan, nik uste Ikerreke aipatu duen debeku hau berri ona dela, bada pixkat adina atzeratzeko edo, arazo hauek ekiditzeko aldera. Bai, eta ni gainera, harritzen hau, TikToken pirata gertatzen zaizkidalako igual, Get Ready With Me direla nirekin presatu zaitez, eta ikusten ditut nik bideoak 21 urterekin 14 urteko ume bat niri esplikatzen nola makillatu, eta, mesedez. Bai, ikusten dituzu. Bai, ikusten dituzu, baina nire kasuan... Eta inspo bihurtzen dira. Bai, nire kasuan makillajea gustatzen zaialako, baina gero, hotzean pentsatuta esaten zu, baina zehari zara zu niri erakusten, nola makillatu, 14 urte besterik ez dituzula, ez dakizula zer den ez da batxiller, esan nahi dut. Bai, eta niri gertatzen zait pilo bat, horrelako sare sozialetan ikusten ditugun bideo horiekin, agian bideoa ikusten, eta makillajeren kontu, ez dakit zeren kontura. Eta gero,
perfilera sartu edo norbaitek ezan jo, horrek 18 urte ditu. Bai. Zer? 18 urte benetan? Eta pentsatu, ni baino zatia nagusiagoa den pertsona bat ari naizela ikusten. Eta da, sentsazio orokor bat dudana, gaur egungo generazio, gazte generazioek ematen dutela nagusiagoak. Bai. Bueno, hori ez da gaur egun pasatzen, Beti pasada, eta da. Bai. Bai, gauza da, eta estilistikoki akaso gero eta homogenizazio gehiago dagoela. Lehen umen erraparen artean akaso desberdintasun gehiago topatu zitekeela. Eta kontuz, ez umena heldutu delako soilik, helduena umetu delako ere, bai. Aldebikotasuna sortu da hor nik uste. Eta horrek eragiten du, baina beti gertatuko da gazteagoa, gazteak eta aldo, bueno, ni jartzen ez pentsatzen, eta nik esategako nire izebak, ni baritu bi izebak, ni beti zaharrak ezagutu ditu dela. Osa, gazteak izan ziren nik ezagutu, irudia etzen aldatu. Hortaz, zuk hartu garaibateko zure gurasoen gaztetako argazkiak, edo Aitona Monenak akaso, eske akaso belaunaldia beste bada, eta nik nire gurasoen gaztetako argazkiak ikusten ditut, eta asko helduago ziren akaso gu baino, nire begitarako. Beti helduagoak iruditzen zaizkizulako. Horregatik. Begiratuko dut beraz asteburuan gurasoen argazkia nolakoa ziren, Iker gaur zure kantuga begiratu gara, hori da astelenerako utziko dugu, goitzeko 8 dira, beraz, egun ona izan. Berdin. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Israelek Iran erasotu berri du, sionistek berretsi dutenez, gauzatu duten erasoa, helburu militarren zein nuklearren aurkako lehen etapa da. Salva Badiola, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok. Ameriketako Estatu Batuak eta Iran arma nuklearren bueltako negoziaketak hasi berritan Israelek aurrekaririk gabeko kanpaina historikoa iragarri du. Hala zehaztu du Eyal Zamir Israelgo armadako estatu nagusiko buruak. Sionistek diote erasoa mehatxu existentzial bat prebenitzeko burutu dutela. Zehazki, Iranen programa nuklearreko zentral nuklear ezberdinak edota ingeniari nuklearrak akatu ditu Israelek erasoari erantzunez, Israel eta Ameriketako Estatu Batuen aurkako erantzun irmo aurreikusi du Iranek. Pedro Sánchezek Santos Zerdan alboratu du PSOEko barne antolakuntza idazkariak ustezko komisia kobratzen dituelakoan. Berriro ere PSOEren antolakuntza idazkaritza ustezko ustelkeria kasu larri baten jopuntuan jarri du Guardia Zibilak. Jose Luis Abalos izan zen lehenbizi eta Santos Zerdan Nafarra orain. Creo que lo he dejado claro, no recuerdo ningún tipo de conversación de ese tipo, yo no he participado en ninguna conversación de ese tipo. Hain zuzen, Nafarroa da, Zerdan auziaren abiapuntua koldo auzitik banatu den pieza propioaren sumarioan 74 alditan aipatzen da herrialdea. Ikerketen abiapuntua Zangotzako geolkaliren potasa mehatzea da. Hemen hurbildu ziren lehen aldiz aldi baterako enpresa elkartzean, Akziona Eraikuntza enpresa, zein Antxon Alonso enpresari Gipuzkoarraren Serbinabarra enpresa. Azken enpresa hau besteak beste, Santos Zerdanentzako etxe bizitza bat alokatzeko erabili zen, edota 4.500 euroko transferentzia bat egiteko Jose Luis Abalosekin lotura zuen fundazio bati. Maria Txibite Nafarroko gobernuburuak iragarri du Santos Zerdanen ustezko esleipen irregularrekin lotzen duen ukoren txostenean agertzen diren kontratu guztiak ikertuko dituztela agerraldian unkitu agertu da Nafarroko lehendakaria. Pues yo tengo que decir que no está siendo un día fácil. Lo he leído, y como digo, lo he leído en diagonal, no en profundidad. En el informe de la UCO pues no se corresponde a la persona con la que yo he compartido mi carrera política, que es mi compañero de partido y mi amigo. Imanol Pradares, EAeko lehendakariak bere gobernuaren lehenbiziko urteko balantzea burutu du, lorpen gisa saldu ditu aurreko legegintzalditik datozen ekimenak eta baita oposizioak proposatutakoak ere. EAJak eta PSEek osatutako gobernua inoizko zabalena da, sailburu eta goi kargu gehien dituena eta ekitaldi amaieran denak igo dira eszenatokira.
badakigu asko eta asko daukagula oraindik egiteko. Eta Nerikes Roldan eta Txuma Uarte dira Nafarroako Podemos zuzentzeko bi hautagaiak, ekainak 28an jakingo da nork ordezkatuko duen Begoña Alfaro. Eta asteburunetarako deituriko Gazako martxa globala oztopoekin hasi da, dozenaka atxiloketa izan direla jakinarazi dute, Euskal Herritarrak zeudela tartean horietako 3 deportatu omen dituzte. Lasaitasun mezua bidali du Maite Gartzia, Euskal Autonomia Erkidegoko Podemosen koordinatzailearen albukoak. Yo quisiera desde aquí dar un mensaje de tranquilidad a todos los familiares de las personas que están o retenidas o detenidas. Hemos estado hablando a ratos con ellos y con ellas porque les dejan a ratitos los móviles, están bien, no han sido... Eta hain zuzen ere, esango dugu Palestinarekiko elkartasun ekimen jendetsu ere burutu duela gure aurrak ere badira ekimenak. Genozidioarekin amaitzeko eskatu dute eta elkartasun karabanen aurkako erasoak ere salatu dituzte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik? Kamioi baten istripua egonda G636 errepidean, 2. kilometroan, Errenterian Donostiako norantzan, autopilaketak amaituta daude dagoeneko, istripuak hor jarraitzen du. Errepidei dagokienez eta eguraldiari dagokienez ere aipatuko dugu iragarpena Iker Ribarruzeak. Udasasoiko eguraldi beroarekin jarraituko dugu ostiral honetan ere. Goizean hodei baxu batzuk agertuko dira kostaldean, baina goizak aurrera egin ala desagertzera egingo dute. Gainontzeko lekuetan aldiz, erdi eta goi mailako hodei gutxi batzuk ostarteekin tartekatuko dira eta eguraldia eguzkitsua eta ederra izango da. Arratsaldeko lehen orduetan ere antzeko joera errepikatuko da, baina arratsalde erditik aurrera bero hodeiak garatuko dira, bereziki lurraldearen ekialdean eta bertan ekaitz bat edo beste lertuko da, gehien baten Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian, baina ez da aztertzen lurraldearen gainontzeko lekuetan ere ekaitzen bat lertzea. Gauean, Kantauriar isurialdean hodei baxuak ere ugarituko dira. Haizeak goizean, hego-ekialdetik bizi xamar joko du, arratsaldean ipar isurian ipar mendebaldera egingo du, eta bolada gogorrak utziko ditu aldaketa unean, temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 15 eta 19 gradu bitartean errendituz, maximoak aldiz igo egingo dira eta beroa zakarra izango da, Kantauriar isurialdean 29 eta 34 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean 30 eta 37 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean eta bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Nafarroa hegoaldean. Larraitzotazo teknikan ekainak 13 dugu ostirala. Euskal Herriko gida. Txangoak antolatzeko aholku baliagarriak, ibilbideak, jatetxeak, tabernak, ostatuak eta aisialdirako kulturgune eta jaietako proposamenak. Eskura ezazu, salgai ekainaren 14an eta 15ean. Euskal Herriko gida, gararen eskutik. AEKA, udan ere, euskaraz eroso. Euskara ikastaro trinkoak euskaltegietan, eta azterketa ofizialak prestatzekoak ere bai. Hainbat erritmo eta aukera. Bi asteko barnetegiak eta familia barnetegiak ere bai. Informazio gehiago AEKaren euskaltegietan eta irubebikoitz.aeka.eus webgunean. Datorren ikasturteko aurre matrikula ere zabalik dago. Informazioaren aria naiz irratian. Guardia Zibilak PSOEren arduradun nagusietako baten dimisioa eragin du ustezko komisioa kobratzearen inguruko txostena filtratuta. Santos Zerdanek ez du karguan jarraituko eta kolpe latza izan da Pedro Sánchezen gobernuarentzat. Jon Tellería. Berriro ere PSOEren antolakuntza idazkaritza ustezko ustelkeria kasularri baten jopuntuan jarri dugu Guardia Zibilak. Jose Luis Ábalos izan zen lehenbizi eta Santos Zerdan Nafarra orain. Creo que lo he dejado claro, no recuerdo ningún tipo de conversación de ese tipo, yo no he participado en ninguna conversación de ese tipo. Koldo kasua deritzaunaren eratorria da PSNeko kide ezaguna zikindu duena. Koldo Gartziari atzemandako hainbat grabazioaren transkripzioa filtratu dute. Hoietan, Santos Zerdan buru izango lukeen ustelkeria sare bat agerida eta 620.000 euroren kudeak eta egotzi dio Guardia Zibilaren uko unitateak Nafarrari. Gartziaren beraren eta Zerdanen arteko elkarrizketak ageri dira.
ustez legez kanpoko komisioen inguruan hizketan eta hauen kudeaketa adosten. Santos Zerdan Pedro Sánchezen alboko ezinbesteko izan da urte hauetan guztietan. 2017an Sánchez babestu zuen alderdi guztiaren aurkako jarrera hartuz eta ezinbesteko izan da egungo investidurako gehiengoa osatzeko. Berak bideratu zuen adibidez Juntsen babesa Carles Puigdemontekin zuzenean hitz egin da. Eta ezinbesteko pieza izan zen gainera UPN eta PSNren arteko urtetako adostasuna bazterrutzi eta sozialisten Nafarroko adarrak bide berri bat abia zezan. Santos Zerdanen balizko ustelkeria argitara ateratzen duen txostena testuinguru oso zehatzean dator. Azken urtean hainbat ekimen judizial eta polizial abiatu dituzte Sánchezen inguruaren aurka, egungo gobernuaren gehiengoa hankaz gora jarri nahi dutenek. Guardia Zibilaren uko unitatea da Santos Zerdanen inguruko txostena osatu duena. Hedabide Espainiarrek heroi gisa kokatu dute lan hauen arduradun gorena, Antonio Balas teniente koronela. Euskal militanten aurkako tortura kasu askoren ardura zuzena izan duen Gipuzkoako Informazio Brigadako kide ohia da Balas. Hain zuzen, auzi honetan, esango dugu, Santos Zerdan jopuntuan jarri duen Guardia Zibilaren txostenaren arabera, Belateko tunelen lanetan ere, iruzur zantzuak egon daitezke. Aspaldian zuen jopuntuan UPNek lan hau eta bera izan zen Guardia Zibilaren gana jo zuena. Garaian kontuen ganbarak argitasun falta ipatu zuen legezkanpoko jarduerarik ez dutela atzeman esan arren. Argudio horretara heldu da Oskar Txibite Nafarroko Lurralde Kohesio Kontseilaria. Contos no cuestiona en ningún caso la adjudicación de la duplicación del túnel de Belate. No observa infracción. La Cámara de Contos se limita a hacer una serie de recomendaciones sobre la mejora del procedimiento de valoración, que desde entonces ya se está teniendo en cuenta. Auziaren inguruko xetasunak ezagututa, UPNek erasoak bikoiztu ditu. Hemos ido a la Guardia Civil a poner encima de la mesa, oiga, mire, ha ocurrido esto en esta adjudicación, pensamos que es bueno que se revise. Y esa revisión ha llevado a que la UCO acaba de hacer un registro en una de las empresas adjudicatarias. Y esa empresa adjudicataria pues tiene vinculaciones con el señor Zerdan. Hain zuzen, Nafarroa da, Zerdan auziaren abiapuntua. Koldo auzitik banatu den pieza propioaren sumarioan, 74 alditan aipatzen da herrialdea. Ikerketen abiapuntua Zangotzako geoalkaliren potasameatzea da. Hemen murgildu ziren, lehen aldiz aldi baterako enpresa elkartzean akziona eraikuntza enpresa zein Antxon Alonso enpresari Gipuzkoarraren Serbinabar enpresa. Azken enpresa honek besteak beste Santos Zerdanentzako etxe bizitza bat alokatzeko baliatu zen edota 4.500 euroko transferentzia bat egiteko Jose Luis Abalosekin lotura zuen fundazio bati. Eta bestalde, Koldo Gartziak Iruñako Franki Taberna erabiltzen zuen diru eskatzeko. Taberna honek faktura faltsuak egiten zizion akziona eraikuntza enpresari, tabernak kobratutako eskudirutan ematen zion, garaian Santos Zerdanentzat lan egiten zuen aholkulariarentzat. Eta testuinguru honetan ere, ondorio politikoak ere heldu dira Nafarrora. Maria Txibite, Nafarroko gobernuburuak iragarri du Santos Zerdan ustezko esleipen irregularrekin lotzen duen ukoren txostenean azaltzen diren enpresen kontratu guztiak aztertuko dituztela, Akziona eta Serbinabar enpresei erreferentzia ginez. Jarrera hori gobernuko kideekin partekatu da eta 3 bidetatik egingo da. Alde batetik jardunbide egokien eta ustelkeriaren aurkako bulegoak kontratu horiek aztertuko ditu. Bestalde, kanpoko auditoria bat egingo da eta beste bat egingo du kontuen ganberak. 10 bat kontratu dira eta horien artean dago Belateko tunelaren bikoizketa. Agerraldian unkituta agertu da Nafarroako lehendakaria. Pues yo tengo que decir que no está siendo un día fácil. Lo he leído, y como digo, lo he leído en diagonal, no en profundidad. En el informe de la UCO pues no se corresponde a la persona con la que yo he compartido mi carrera política, que es mi compañero de partido y mi amigo. Txibitek nabarmendu du bere gobernuak konpromisoa duela gardentasunarekiko azken ondorioetara arte eta edozein irregulartasun aurkitzen badute fiskaltzara joko dutela aurreratu du. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak bere egin du Guardia Zibilak alderdiko idazkari nagusiaren bueltan osatutako txostena. Barkamena eskatu du eta PSOEren kontuak aztertuko dituztela ere iragarri du. Quiero pedir perdón porque hasta esta misma mañana yo estaba convencido de la integridad de Santos Zerdán.
Sánchezek barkamena eskatu die herritarrei eta bereziki bere alderdiko militantei ostekun goizer arte Santos Cerdanen osotasunaz konbentzituta zegoela gaineratuz. Es cierto que durante semanas y meses, y ustedes además se han hecho eco en los medios de comunicación sobre ello, circulaban rumores sobre supuestas investigaciones en curso, pero lo cierto es que no existía ningún indicio en la participación de Santos Cerdán en el llamado caso Koldo. Sánchezek esan du aspaldi jakin zuela bere kontrako zantzuak bazirela, baina orain baieztatu ahal izan dituela eta oso larriak direla, horren ostean dimisio eskatu dio Cerdani. Sánchez eta Cerdan Moncloan bilduak ziren aurretik, goizean antolakuntza idazkariak Guardia Zibilaren ukoren txostenean agertzen den Koldo Garziarekin izandako elkarrezketa ez duela gogoratzen argudiatu ondoren. Horiek ala, Alberto Núñez Feijóo PPko buruak azaldu denez, Pedro Sánchezek alde egin beharko luke Santos Cerdanen dimisioaren ostean. Tiene que marcharse. Ha llegado el momento de poner fin a la escapada. Sobrevivir ya no es una opción. No es creíble que el Sánchez, que todo lo controla en su gobierno y en su partido, no se enteraba de nada. En cualquier caso, debe convocar elecciones de manera inmediata. Ha quedado en una situación imposible y debe de asumirlo cuanto antes. No hay ninguna huida hacia adelante, es una huida hacia ningún sitio. Cambiar a Cerdán por Ábalos no sirvió de nada. Eta Euskal Alderdiek ere txostenaren filtrazioa nork egin duen oso kontuan hartu beharreko elementua dela azpimarratu dute. EH Bilduk testuinguruaren jakitun dela dio eta EAJak harridura azaldu du Sánchezek Guardia Zibilaren txostena hainbeste sinistu duelako. Arnaldo Otegi EH Bilduko idazkari nagusiak oharbidez ustelkeria kasuen aurrean erabateko gardentasunez eta zintzotasun politikoarekin jardun behar dela nabarmendu du eta horretan independentistak PSOErekin zorrotzak izango direla aurreratu du. Hala ere, Otegik dio jakitun direla Espainiako estatuan zer testuinguru politiko eta historiko dagoen. Asteleneko mahai politikoan gaia sakoan aztertuko dutela aurreratu du. Aitor Esteban Jeltzaleak ordea harridura agertu du Pedro Sánchezek Guardia Zibilaren txostenari erabateko sinesgarritasuna eman diolako. Horrek harritu ginau, bere konparezentzian, gero beste hildo batetik abiatu dalako. Nik uste dut... Halere, Sánchezek azalpen gehiago eman beharko dituela uste du EAJko presidenteak. Eta azalpen gehiago eman beharko direla, eta ikusiko dugu zer gertatzen den hurrengo egunetan. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 8 eta 4 aipatuko dugu ere Imanol Pradales EAEko lehendakariak bere gobernuaren lehenbiziko urteko balantzea burutu duela. Lorpen gisa saldu ditu aurreko legegintzalditik heldu diren ekimenak eta baita oposizioak sustatutakoak ere. Eragile gehienek aitortu diote Imanol Pradalesi tonua, moduak eta jarrerak aldatu dituela Urkulluren garaiarekin alderatuta. Beste kontua da asmoz eta jakitez aritzeaz gain asmoz eta ekitez ariote den. Ondo dakizuen bezala ia urtebete pasatu da gobernu berria osatu genuenetik eta egia esango dizuet, sentsazio kontrajarriak ditugu, zentzu positiboan esan da. Lehen urte honetako bilan modukoa egin du ostegun honetan Pradalesek gobernu osoak parte hartu duen ekitaldi publiko batean. PSek eta EAJak elkarrekin osatu duten gobernuaren helburu nagusiak gogoratu ostean gobernu programaren 154 martxan jarri dutela nabarmendu zuen Pradalesek. Ya hemos puesto en marcha el 54%. Eta hortik aurrerakoak aipatzean esamolde ambiguak baliatu zituen. Adibidez, plan estrategikoa ez hitz egitean fokua jarri dutela zioen. Además hemos puesto el foco en 10 planes estratégicos para esta legislatura. Fokoa jarriko zuten, baina oraindik plan estrategikoien inguruko plan bat bere ere ez dute onartu. Lege programarekin aurrera doazela, esan zuen gainera. Y a su vez seguimos adelante con un programa legislativo que contempla que aprobemos 16 leyes en esta ley. Baina aurrekontu ezarago, lege garrantzitsu bakarra onartu dute, gardentasunarena, eta aurreko legegintzaldiko berbera da gainera. Lorpen zerrenda luzea ere eman zuen hainbat arlotan.
Contamos con 1.029.149 personas trabajando y cotizando hoy en Euskadi. 6.173 jóvenes se han independizado gracias a Emancipa. Asko esatea da urratsoiek bere gobernuak emandakoak direla, langile kopuru aurretik dator noski eta Emancipa programan 6.000 eskari Urkulluren garaikoak dira. EAJak eta PSek osatutako gobernua inoizko zabalena da, sailburu eta goi-kargu gehien dituena, eta ekitaldi amaieran denak igo ziren eszenatokira. Badakigu asko eta asko daukagula oraindik egiteko. Asmoak mahai gainean daude, baina ondorio zehatzek asmo utzi izaten jarraitzen dute oraingoz. Bitxia izan da, eguneko programazioan hain justu iaia, Aitor Esteban eta Imanol Pradales kontraprogramatu direla. Hain zuzen, gehiago ere esango dugu, Pradalesen balantzean ez dira, gobernua sustengatzen duten EAJ edota PSeko legebiltzarkideak ala bi alderdi hauetako liderrak. Eta esaten genuen moduan, Aitor Esteban EAJko buruak ia lehendakaria kontraprogramatu du alderdiaren 130. urteurrenari buruzko hitzaldi batekin. Euskadi Buru Batzarreko lehendakariaren esanetan, gaur egun, iraultzaileena dena mendebaldeko eredu demokratikoa defendatzea da. Nuestro valor, yo creo que ha sido, y es el que tiene que ser, sobre todo expulso, sentir ese latido plural y traducirlo en qué, traducirlo en una política útil. Esas 20.000 almas de las que yo hablaba. Esperantzaz dagoela esan du autogobernuaren baitan pausoak emateaz eta adi bertaratuen galderei erantzunez ziurtzat eman du noizbait Euskadiren autodeterminazioa bozkatuko dela 7 herrialdeak aintzat hartuta bidea luzea izango den arren. Eta Nafarroko Podemosi dagokionez, esango dugu barne hauteskundeak ere dituztela, Nenikes Roldan eta Txuma Uarte dira alderdia zuzentzeko bi hautagaiak, ekainak 28 jakingo da nork ordezkatuko duen Begoña Alfaro. Nenikes Roldan, Lodosako bizilaguna da, ofizioz kazetaria, Ainhoa Aznarezen gabinete burua izan zen Nafarroko parlamentuan, eta Txema Uarte berriz, Barainaingo zinegotzi izan dazken 9 urtetan, berdintasun, immigrazio eta zerbitzu sozialetako ardurak izan dituelarik. Bi hautagaitzek bermeak eskuratu beharko dituzte ondorengo egunetan, eta ekainak 23, 27 artean bozketa telematikoa burutuko da. Eta itzuli beharra dugu, Lakuako albistetara, izan ere bertako segurtasun saila Bilboko San Frantzisko auzoan ertzaintzak egin zuen erasoa ikertzen ari da. Erasoa sare sozialetan zabaldu zen bideo bati esker ezagutu da eta gertara maiatzaren 8 izan zen. Bizilagunek bideoaren berri izan zutenean protesta egin zuten auzoan ertzaintzaren erasoa eta gehiegikeria salatzeko. Sumar taldeko Jon Hernández parlamentariak honen inguruan galdetu dio segurtasun sailari. Honen ustez, azken urteotan bizi den poliziaren gehiegikeriaren beste adibide bat da. Izan ere, arrazismoak egindako ikerketak, arrazismo instituzionalaren 80% baino gehiago poliziari egotzi dio. Bingen Zupiria, segurtasun saileko sailburuak gertaeren berri izan bezain pronto, ikerketa abiarazi zutela erantzun du. Gaur-gaurkoz, ikerketa martxan dagoela ere gehitu du. Aipatu behar da 2020ak geroztik 11 ertzainek zigorra jaso dutela barne ikerketen ondorioz. Eta seme-alaba bakoitzeko 200 euroko laguntza 18 urte bete arte luzatzea proposatu du EH Bilduk legebiltzarrean, baina EAJak eta PSek ezezko eman diote koalizio soberanistaren proposamenari. Seme-alaba bakoitzeko 200 euroko laguntza 18 urte bete arte modu progresiboan luzatzea proposatu du koalizio soberanistaren parlamentari Edurne Benitok ostegun honetan, bai eta zerga kenkariak hobeto integratzeko aukerak aztertzea. Ere zerga kenkari unibertsala bermatzeko errenta txikia duten familiak kanpo gera ez daitezen. 200 euro hilabetera igotzea eta 16 urte bitarteko tartera zabaltzea. Eta hildo horretan, zerga kenkariak hobeto integratzeko aukerak aztertzea, bereziki zerga kenkari itzulgarri unibertsala bermatzeko. EH Bilduk ulertezintzat jo du bere proposamenari EAJak eta PSek eman dioten ezezkoa. Patricia Campelo PSetik eta Irina Rabalo EAJatik entzungo ditugu. Presentamos junto con el Grupo Nacionalista nuestra propia enmienda porque no consideramos factibles los términos de la moción presentada por el grupo proponente. En primer lugar, porque insta a realizar un debate monográfico sobre esta cuestión y porque, en segundo lugar, aboga por una prestación universal.
se arruga, agacha cabeza y dice, no, estoy mejor aquí sentado, criticando y comiendo patatas fritas. Y esta es la actitud de H. Bildu. Ustedes hablan de que hemos dado la espalda, ustedes la dan constantemente. Porque vienen a hablar de tasa de pobreza, lo hacen muchas veces, de desigualdades sociales, de reto demográfico. Pero cuando llega el debate presupuestario, hay que recordar que ustedes votaron no a todas las ayudas para las familias. Gainera, Gasteizko parlamentuak atzera bota du EH Bilduk erronka demografikoari aurre egiteko familien aldeko politikei buruzko osoko bilkura monografikoa egiteko egindako proposamena. Mozioak EAJren, PSEren, PPren eta Voxen kontrako botoak jaso ditu. Informazioaren aria. Asteburu honetarako deituriko Gazako martxa globala oztopoekin hasi da. Dozenaka atxiloketa izan direla jakinarazi dute Euskal Herritarrak zeudelarik tartean. Horietako 3 dagoeneko deportatu omen dituzte. Mugak zabaldu karabanako David Sánchezek naizi azaldu dionez, 7 dira Euskal Ordezkaritzako atxilotuak. Abokatuek esan dietenaren arabera deportatuko zituztela. Zirudiela gaineratu du Sánchezek ostegun goizean, baina arratsaldean beste iturri batek baieztatu du hauetako 3 aske utzi dituztela. Lasaitasun mezua bidali du aldiz Maite Gartzia, EAEko Podemosen koordinatzailearen albokoak. Yo quisiera desde aquí dar un mensaje de tranquilidad a todos los familiares de las personas que están o retenidas o detenidas. Hemos estado hablando a ratos con ellos y con ellas porque les dejan a ratitos los móviles, están bien, no han sido agredidas, el trato no está siendo malo, entonces yo creo que es muy importante que las familias también estén tranquilas. Eta Palestinarekiko elkartasun ekimen jendetsua burutu du, gure aurrak ere badira ekimenak, genozidioarekin amaitzeko eskatu dute eta elkartasun karabanen aurkako erasoak ere salatu dituzte. Ekimena eta 100 herritarrek egin dute bat Palestinarekiko elkartasun ekimen honekin. Mezu nagusia Palestinakoak gure aurrak ere badirela, elkartasun uholdeak jarraitu behar duela eta genozidioa geratzea. Ekimen berezi baterako deialdia egin diete herritarrei, ikastetxe guztietako ikasgela huts bateko mailetan hil dituzten ume palestinarren omenez lorebana jartzeko deia egin dute eta ekainaren 20 bitarte elkartasun mezuak gure aurrak@gmail.com helbidera bidaltzeko eskatu dute. Eta aipatuko dugu baita ere, zehazki, argituz elkarteak ere baraualdia deitu duela Palestinako herritarrei elkartasuna adirazteko eta genozidioaren amaiera eskatzeko. Donostiako Garibai kalean garatuko da ekimena ekainaren 14 eta 15. Berta, Gaztelumendi eta Xabier Urmen eta bozeramailek prentsaurrekoan adierazi dutenez, Donostiako Garibaikaleko 19. zenbakian egingo den baraualdiaren helburua da, herritarren sarraskia, eskolen, unibertsitateen, ospitaleen eta errefuxiatuen zentroen suntxiketa planifikatua salatzea Nazio Batuen erakundearen gutunaren aurkako atentatu basatia delako. Gogorarazi dutenez, Europako herrialde bakar batek ere ez du Israelgo enbasada itxi edo harreman diplomatikoak edo komertzialaketen, naiz eta agako gortearen irizpenek merkataritza harremanak galaraztea eta Israelera egiten diren armamentuen importazioak eta esportazioak debekatzea eskatzen duen. Halaxe adierazi du Gaztelumendik EITB bateko Bibazuek saioan. Nik uste, beste asko eta asko bezala edo gizarte gehiengoa bezala, impotentziaz. Azken finean ikusten ari gara, giza eskubideak nolabait ere ez daukatela etorkizunik hau aurrera baldin badijoa, eta bestetikan esatuzu ezin area jun, eta ezin, baina bai egin dezakegu gauza bat, eta da gure gobernuei eskatu neurriak hartzea. Hau da, giza eskubideen nazioarteko zuzenbideak jarritako neurriak hartzea, eta horiek dira merkataritza etetea Israelekin, eta are gehiago arma merkataritza etetea, ez? Horrelakorik oraindik ez da gertatu, baina, nik uste guk egin beharko duguna da gure gobernu. Eta 8:30 izateko 3 minutu besterik ez zaizkigula gelditzen esango dugu Nafarroako Industria Kontseilariaren ustetan BSH garaiz dago itxiera atzeratu ahal izateko. Mikel Irujo Industria Kontseilariak berretsi du inbertsoreak interesatuak daudela plantan eta itxiera prozesu atzeratzeko eskatu dio berriro ere multinazional alemanarri.
Tenemos empresas, digamos, en activo con posible interés pues, en diferentes sectores como son, tal y como la propia empresa ha informado al comité, en sectores como renovable, la automoción o la propia defensa. Es decir, con lo cual hemos pedido tiempo porque realmente necesitamos más tiempo para poder hacer esta... Irujoren esanetan ezkirotzeko plantak ez ditu galera ekonomikoak, soilik ekoizpena merkeago lor dezakeen Europatik kanpoko lekuren batera eramateko asmoa du. Empatia falta kritikatu du eta langileen duintasunaren aurka egin duela zuzendaritzak. Orain denbora dagoela itxiera EPS hitz egiteko defendatu du Irujok. Eta Bizkaiko Ogasunak ukatu du Jafesa taldearekiko mesede tratua izan duenik. Enpresak izan duen milioika euroko zorraren atzerapena, zergadun guztientzako arauetan oinarritzen dela azaldu du itxaso berroi albiz jeltzaleak. Hainbat edabidek ordaindu gabeko 225 milioi euroko zorra egotzi diote Jafesa enpresari, beza zein erregaien zergan. Informazio hauen arabera, Bizkaiko Ogasunak begionez ikusi zuen zergen ordainketa atzeratzea. Alejandro Hamlin enpresako burua da, egun Dubaien bizi da eta audientzia nazionaletik iesean dago. Horiek ala, Javier de Andrés, Euskal Autonomia Erkidegoko PPko buruak bere aldeko tratua zegoela salatu zuen. Tiene aplazamientos por 225 millones de euros en la Diputación Foral de Vizcaya hasta el año 2030. Y que ahora mismo tiene una deuda de 140 millones de euros con la Diputación de Vizcaya. Es que están en todo, si es que son lo mismo. Aunque comercialmente se presenten unos como PNV y otros como Partido Socialista, son lo mismo. Kritika hauei erantzunez, itxaso berroi albiz Bizkaiko Ogasun diputatuak berretsi du zorraren atzerapena arauetan oinarritu dela. Eta Araban berriz, esango dugu, zaintza sisteman aldaketa errealak lortzeko herri akordia aurkeztu dutela hainbat eragilek. Sistema feminista eta komunitario bateranzko pausoak eman behar direla azpimarratu dute, gizonek zaindu behar dutela ere erantsi dute. Denon bizitzak erdigunean dinamikari jarraipena emanez, zaintza sistema feminista eta komunitario bateranzko pausoak eman behar direla azpimarratu dute. Zaintzak familiarizatu gabe, garrazakeriarik gabekoa eta ez sexista izan behar dela definitu dute, bai eta gizonek zaindu behar dutela. Horretarako, kontziliazio erantzukizunerako neurri zehatz eta eraginkorrak aldarrikatu dituzte, eremu publiko zein pribatuan aplikatzekoak. Atzerritartasun legea indargabetzeak exigitzen dute, erroldatzeko eskubidea bermadadila inolako betekizunik gabe. Eta Baxurako arrantzale kuotaren 90% harrapatu dutelarik bukatutzat eman dute antxoaren kanpaina. Guztira 7,2 milioi kilo antxoa harrapatu dituzte euskal arrantzalek. Egaluzeari dagokionean, Amaia Barredo sailburuak aipatu duenez, kaza sistemarekin arrantzatzen duten eta berdel kanpaina ona izan ez duten ontzi gehienak jada atera dira itsasora egaluzearen bila. Eta lehenengo deskargak dagoeneko egin dituzte. Estatu espainolean egaluze kuota 26 milioi kilokoa dela azaldu du, eta dagoeneko 325 milioi kilo inguruko lehen harrapaketak egin direla, eta horietatik 140.000 kilo euskal flotak harrapatu dituela zehaztu du. Egaluzearen lehen harrapaketa horien bataz besteko prezioa kiloko 9,60 eurokoa izan da. Informazioaren aria, naiz irratia. Eta gaurko honetan adi izan beharra dugu, Irani, hain zuzen Israelek erasotu baiduelako herrialdea. Sionistek berretsi dutenez, gauzatu duten erasoa helburu militarren zein nuklearren aurkako lehenbiziko etapa da. Ameriketako Estatu Batuak eta Iran arma nuklearren bueltako negoziaketak hasi berritan Israelek aurrekaririk gabeko kanpaina historikoa iragarri du. Hala, zehaztu du Eyal Zamir, Israelgo armadako estatu nagusiko buruak. Sionistek diote erasoan mehatxu existentzial bat prebenitzeko burutu dutela. Ameriketako Estatu Batuek ere dagoeneko berretsi dute ez dutela eraso honekin inongo erlaziorik eta zehazki Iranen programa nuklearreko zentral nuklear ezberdinak bombardatu ditu Israelek baita ere, ingeniari nuklear ezberdinak ere akatu ditu erasoen bitartez, eta hain zuzen, honi erantzunez, Israel eta Ameriketako Estatu Batuen aurkako erantzun irmoa aurre ikusi du Iranek. Eta Indian berriz, Air India konpainiako Boeing 787 hegazkin batek istripua izan du, bertako aireportu baten perimetroan, herrialdeko mendebaldean, zehazki medikuntzako ikasleen egoitza baten aurka
talka egin du, hain justu, hegazkin honek, agintarien arabera, bizirik irten den pertsona bat ere topatu dute, eta kampusean 5 pertsona hil direla baieztatu dute oraingoz. Airlineak ohar batean adierazi duenez, Akmedetatik ordu batak eta 38an aireratu den hegaldiak 242 bidaiari eta tripulatzailea zeramatzan Boeing 787 ontzian. Bidaiarietatik 169 indiarrak ziren, 53 britaniarrak, 1 kanadarra eta 7 portugaldar. Aire kontrolatzailean txostenaren arabera, hegaldia pistatik atera eta berehala tripulazioak Mayday deia ikorri du, baina ez die berriro komunikazioei erantzun lurrera erori aurretik. Kirol aria, naiz irratian. Eta goizeko 8:30 pasata kirol kontuak nabarmendu beharra ditugu. Iraia Kamra, egunon. Egunon, Jake Stewart, azkarrena Makonnen eta Benepoelek lider jarraitzen du Dauphiné kriteriumean. Gaurkoan trantsizio etapa izan da, Dauphiné kriteriumean, baina emozioz eta gora berez bedea. Jake Stewart bitrainara sprint ikusgarrian irabazi du 5. etapa Israel Premier Tech taldearen lehen garaipena lortuz aurtengo edizioan. Remco Benepoel liderrak berriz azken kilometroan erorikoa izan arren helmugara iritsi da eta maillot horia mantentzea lortu du. Lidl Trek taldea erritmo biziari eutsi dio azken metroetan Jonathan Milani italiarraren garaipena bilatuz, baina Jake Stewart izan da azkarrena eta garaipena eskuratu du autoritatez. Denboraldiko bigarren garaipena du hause Dunkerkeko 4 egunetan ere gailendu baitzen. Benepoelek lurrea jo du amaierako tentsioa, baina ez dirudi eragina izan duenik bere egoeran. Lider jarraitzen du eta biharko etapan mendian defendatu beharko du postua. Gaur ostiraleko 6. etapa menditsua izango da. Balserjon hasi eta Comblousen amaituko dute bigarren mailako igoera batean. Aurretik beste 4 mendate izango dituzte, horien artean Montsajones lehenengo mailakoa. Honez gain, Euskotren arraunari buruz hitz egin behar dugu. Euskotrenek babesa bermatua izango duelako TKR-en emakumezkoen ligan urrengo 4 urtetan. Euskotrenek eta traineruen kluben elkarteak babes akordioa berritu dute eta horri esker emakumezkoen traineru liga nagusian babes sendoa izango du gutxinez datozen 4 denboraldietan. Hitzarmen honek jarraipena ematen dio azken urtetako lankidetza arrakastatsuari eta emakumezkoen arraunaren garapena eta ikusgarritasuna bermatzen lagunduko du etorkizunean ere. Hauek, nabarmentzakoak. Eskerrik asko, Iraia. Zuei. Informazioaren aria, naiz irratian. Eta Hendaiako Kaneta portuan aurkeztu dute 2016 urtean, hasi zen zubiak eraizkiz egitasmoa, hain zuzen Lapurdiko eta Gipuzkoako 5 ikastolek zabalduriko bide beretik joko dute Nafarroako hainbat ikastolek ere. Itxaso Leon. Duela 8 bat urte 5 ikastolek sortu zuten lehenbiziko sareak gero eta zabal eta anitzagoa bilakatzeko konpromisoa berretsi dute Nekane Artola, Oier Sanjurjo eta Sofi Laiusek, Euskal Herriko, Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko ikastolen federazioetako buruek. Hain zuzen, 2025 urte honetan kate begi berriak batu dira Euskara eta Euskal kultura sustatuz nazioaren bizipena bermatzeko baliagarria izatea xede duen egitasmora. Muga administratiboen gainetik harremanetan sakontzeko nahian nabarmendu dute hitzarmenaren balantze baikorra egitearekin batera. Eguneroko jardunetik administrazio eremurik gabeko Euskal Herria eraikitzeko ikastolen proiektua da zubiak eraikiz. Historia, jatorri, tamaina, ezaugarri, errealitate eta komunitate anitzetako hainbat ikastola desberdin. Muga administratiboez gaindi, Euskal Herria eraiki nahi duten hainbat ikastola berdin. 2016an abiatu zen Xumeki elkarlana oinarri duen programa. Aurren eskutitz trukaketak eta aurrez aurreko topaketak baliagarri suertatu ziren lehen loturak egiteko. 2019an berriz izan kantuz izeneko ekimenean batu ziren oreretan 1300tik goiti aur eta pandemiak behartu zuen etenaldia gaindituta sarea zabaltzeko apustua egin zuten 2023-2024an Euro Eskualdearen sostengua jaso zuten egitasmoaren bultzatzaileek. Nekane Artolak autonomiaren eta saretzearen alderdionak azpimarratu ditu. Ez dauzkagu administrazioak izan ditzakeen kateak, eta horrek bestela ezin daitezkeen urratsak emateko bidea zabaltzen digu. Saretuta gaude, eta horrek ere eredu oso bat eraikitzeko aukera ematen digu.
ikastola bakoitza autonoma izanik, sare oso baten parte da. Eta horrek, olako egitasmoak edatu eta sare osoan eragiteko aukera ematen digu. Agerraldiaren ostean paperezko txalupak eskuetan zituzten aurrez inguraturik banan-banan egitasmoaren partaide guztiek, zahar zein berriek, hitzarmena izenpetu dute bidasoa lekuko. Eta Michel Itzaina Urrutia errola edo Baxena Barragoitizenez ezaguna ere zendu eginda. Hileta heldu den astelenean izango da itsasun bertan. Bertsozale.eus atariak zabaldu du informazioa, Aldudeko menta etxean sortuan 1933 urtean, 82 urterekin hilda bere bizitza osoan zehar bertsolaritzarekin lotu estua izandako euskaltzale Baxena Farra. Bisitak ostiralean, ordubietatik aurrera eta igande iluntzera bitarte burutuko dira Kanboko Ehorztetxean. Hileta berriz, ekainaren 16an, astelenean, arratsaldeko 5etan itsasuko elizan. Eta aipatuko dugu ere, atzoko albistea izan zena. Txillida lekura eraman gaitu bigarren kafeak bere 1000. Saioarekin, ospakizuna eta eguneroko tartea posible egiten dutenak izan dira bertan protagonista. Zuekin ikusentzule zaretenok gurera osiko bat jota iritsi zen eta orduztik astelenetako Irratsaioko sintonia lagun dantzan edo dantzeitxuran abiatu dute saioko gidariek 1000. bigarren kafea maite dituztenak Txillida lekuko belardian eta gidoitik kanpo bazen ere maite dutak emanez. Maite dut, hemen 1000. saio ospatzea eta eskerrik asko Txillida lekuko jendeari gaur gu hemen hartatzeagatik. Txalo bat beraien. Hutsaren bila edo hutsa ereki asmoz, kokapenak berak gidatu du saio berezia. Bueno, arratsaldeon eta lehenik eta bin zorionak. Eskerrik asko, zenolako zenbaki politxa. Txillida zenaren ilobaren hitzak lagun paperezko ipuin batekin eta gaza gogoan aritu da Mei Gorostiaga eta koplatan Beñat Gaztulu hemendi. 2000. kafera, 2000. kafera, beste 1000 galdera. Dantzari tarte ireki diote arkitekturari eta denbora honetan guztian bigarren kafeak egin duen bide luzeari ere bai, saioaren hasierak gogoan. Pandemia erori eta adostuta genuen irratsaio baten aurrean, gogoan dut Xabi Abasolorekin hitz egitea esatea, Xabi, pandemia, pentsatzen dut igual nahiago duzuela irailean abiatu edo ulertzen dut, momentu honetan ez, eta ez ino, zuk gai ikusten baduzu irratsaioa egitea, guk egin nahi dugu, martxan jarri nahi dugu. Eta jaio zen irratsaio bat pandemia bete-betean, eta uste dute gure ausardiare badela, naiz irratiak eta naizek transmititu zigun, ausardia horren parekoa behintzat, ez guazen gauzak egitea, eta streamingez emititzen den lehen euskal irratsaioa izatea, eta Instagramen bideoak kokatzen dituen lehen irratsaio izatea, eta horrelako kontuetan izan ginen aitzindari. Irratsaioak naiz eta gararen proiektuari egiten dion ekarpena nabarmendu dute Iñaki Soto eta Ane Urkiri zuzendariek. Gu jatorriz oso teizianoak ginen, eta ekartzen diguzue Txillida ere, eta eskerrik asko ere Txillida familiari ere hemen aukera hau emateagatik. Hori ere, anistasun hori eskertu egiten dugu, eta gero ematen diguzu ere batzutan kardasianismo politiko bat, guretzat ere importantea dena, ez? Kardasianismo politiko oso kontzeptu guapo da, Tira. Gugoz gea azkenak izketan eta agian gutxien esateko dakaunak ere gugea, eta horiek guztiak bigarren kafean egotia eta horri esker naiz eta garan egotia guri sekulako aberastasun ematen digu, eta baita proiektzioa bai. Geratu, hausnartu, ospatu eta aurrera begira jarraitzeko itzordu ere izan da bigarren kafearen 1000. eta apustu berriak iragartzeko ere balietu dute lantaldeko ordezkariek. Gernika, Euskaldunen herririk zaharrena eta bere kultur tradizioaren erdigunea erabat suntsitu zuten atzo arratsaldean aireko bombardaketek. Fronteko lerroetatik Goiuri Ezeizak ondu duen podcast berri bat estreinatuko dute ekainaren 20an, 36an Euskal Herritik alde egin behar izan zuten aurren historia berreskuratuko dute. Esmezek ez dik informazio gehiagirik ematen. Zer dakigu beste ez? Albiste txarrak. Txulutzen egunerokoak turista edo ume batena dirudi, baina Kinslek datozen hilabete... Zaharrenak izan dira bigarren kafearen 1000. honetan gerra oiua zabaldu dutenak. Aupa Euskal Herria! Aupa gora Euskal Herria! Askatuta! Ez zaio nahi gustatu belarrik itxi! Enuen jakin hobeto egiten, honen diru handu nola utxi nintzen. Sortzaien eskutik ospatu du bigarren kafeak 1000.
beste horren beste etor daitezela. Nuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Genuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Genuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Genuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Informazioaren aria, naiz irratian. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan. Galdu zaigu, analisi mailaren tenorea goiz honetan hautetxien txanda dugu eta horretarako Bilboko estudioetan da Xabier Jimenez, Ezkerranitzako zinegotzia Bilboko udalean, egunon? Egunon, bai. Eta Donostiako estudio nagusietan Iñaki Barain, PSeko zinegotzia Donostiako udalean, eta Markel Ormazabal ere, EH Bilduko zinegotzia Donostiako udalean, egunon? Egunon zuei. Zer modu zaudete? Astea bukatzeko gogoz? Bueno, bai, asteburu altzeko gogoz. Asteburu altzeko gogoz, hoxe. Azkar bukatzeko. Badago zer egin asteburu honetan. Hori da. Azkar bukatzeko, azkar hasiko gara. Donostiako 48 eragilek bat egin dutelako bizilagunekin desazkunde turistikoaren aldeko plataformak ekainaren 15erako deitu duen manifestazioarekin. Gainera, manifestu bateratu bat ere adostu dute turistifikazioaren aurka. Azaldu dutenez, turismoaren industriak kontroletik kanpo dago eta mundu osoan lurraldeak biztanleen bizitzak eta planeta neurrigabe ustiatzen eta hondatzen jarraitzen du. Gizateriaren ondare komuna den elementu natural eta kultural oro pribatizatu eta salgai bihurtzeko hondatzeraino eraldatzen ari da. Turistifikazioak besteak beste etxe bizitza larrialdian eragin zuzena duela esan dute. Pisu turistikoen ugaritzeak, bigarren etxeen kopuruaren gorakadak eta denboraldiko kontratuen bidez etxeak turismoa alokairura bideratzeak bizileku aukerak murriztu dituztela eta horrek prezioak igoarazi dituela. Herritar askok beren auzoak utzi behar izan dituzte. Eta salatu dutenez, Donostiaren inguruneak, mendiak, hondartzak eta itsasertza gero eta gehiago jartzen dira arriskuan hiri eredu jasangaitzaren ondorioz. Gehiago jakiteko gurekin da, Amaia Ulat, bizilagunekin kolektiboko kide, egunon? Kaixo, egunon. Bueno, jakin nahi dugu, mobilizazioa deitu duzuela, aurreratu ditugu aipagai ezberdinak, baino zer aldarrikatuko duzu, zein izango da, mamia? Azteko esatea, turistifikazioa dela fenomeno globala, ez? Orduan, zentzu horretan, ez? Setsarearen bitartez, dala hegoaldeko, Europa hegoaldeko hirien sare bat, turistifikazioaren aurka, erabaki dugu kainak 15 honetan, igande honetan, mobilizazio bateratu bat egitea, ez? Bai, hasiko dena, Kantabriatikan Veneziaraino hartzen duena, ez? Pasata Lisboatik, Kantabria eta Donostian, Kontxako Rojutatik ateako gea 12an, ez? Orduan, kaleraterako gera aldarrikatzeko urte luzez esaten ari gerana, ez? Dala berriz ere, turistifikazioak gehiengoari kalte egiten diola, eta gutxiengo boteretsu baten negozioari mesedea egiten diola besterik ez? Horre manifestazio ezberdinak gauzatu dituzu orain artean, aipatu duzu aldarrikapen ere betikoa dela. Nabaritu duzue eragina izan duzuela udal politiketan? Bai, uste dugu, neurri batean geroz eta zailago egiten zaiola defendatzea turismoa, utxutxean ona dela, ez? Ikusten dituzte badazkala, ez? Kalteak gure hirian, eta orduan guk deitzen diogun makillaje edo itxurakeri neurriak hartzen hasi dira, ez? Eta
eta guk eskatzen duguna da benetako neurriak hartzea, benetako aldaketa estruktural bat ematea, eta beste gure hiriko ekonomia beste norabide batean planifikatzea, ez? Horretarako desazkunde turistikoa eskatzen dugu argi eta garbi, ez? Beraiek ateratako EHUk egindako ikerketa batean, ez? 10 donostiarretatik 7 uste du turismoak goia jo duela, ez? Ze informazio gehiago behar da beste bide batera mugitzeko politikak, ez? Horre, hain zuzen, kalkulatu da noizbait turismoaren ondorioz zenbat pertsonek utzi behar izan duten Donostia? Badaude datuak, oraino zitut gainean, baino badaude datuak argi erakusten dutenak badagola auzoetatik, bai erdigunetik, baina baita auzoetatik mugimendu bat, fluktuazio bat, jendeak ezin duelako bere auzoan bizi, eta horrek dakarren guztia, ez, komunitateak desegiten ari dira Donostiako auzo desberdinetan, ez dagolako jarraikortasunik eta bizilagunak jun behar direlako, ez, bai Donostiko beste auzo batzuetara, eta Donostitik kanpo ere, ez? Hor, uda badator eta honek ere turistak ere erakarriko ditu Gipuzkoako hiriburura, zer aurre ikusten duzu uda honetarako? Argi eta garbi 2014tik edo ikusten ari gara kriston gorakada gure hiriaren turistifikazioaren inguruan, eta berriro ere hasiko dira, ez, errekorrak batitzen, eta guk eskatzen dugu nahikoa dela, ez, utzi diezaiogula pentsatzeari hazkunde hori onura dakarrela eta desazkundera egin behar dugula bidea, ez? Eta jakin edu ere, nola babestu daiteke Donostiako bizilaguna, bere etxean mantentzea? Gauza bat esan, 51 eragile desberdinek eman dutela txikimendua, ez, gure mobilizazioari, eta horrek argi erakusten du arazoa transversala dela, ez dago erantzun bakarra baizik, eta asko egin behar dira, ze gure bizitzako esparru askotan eragiten du turismoak, ez, esan dezue hasieran, ez, etxe bizitza larrialdia, baina ingurumenean ere hiri espazioa nola kudeatzen da, eta nola konpartitzen da, ez espazio uzten diguten bizilagunei, eta ze espazio uzten zaion turistifikazioaren merkantilizazio horri ere argi eta garbi ikusten da kalera ateratzerakoan, ez, kulturan ere eragina daka, ez, merkantilizazioa hori gure hizkuntzaraino iristen da, ez, souvenir bat bihurtzen den puntura arte, ez, eta bazterkeria eta desorekak ematen ari direla gure hirian, nun pobreak ja, postaleko, ez, azken finean pobreak postaleko hiria ez dute, molestatzen dute, ez, orduan, neurri asko hartu behar dira, eta horregatik esaten dugu aldaketa estrukturala izan behar dula, ez? Benetan utzi behar digula pentsatzari hau ekonomia erabilgarri bat dela gure hiriarentzako, ekonomia honek desorekatzen du gure hiriko, ez? Planteamendu guztia, ze guztia bideratzen da bere beharrei, ez? Negozio horri erantzuteko, orduan benetako aldaketa bat eskatzen dugu, eta ekonomia planifikatzea beste modu batera, herritarron beharrei erantzungo dion ekonomia bati, ez? Baina, ekonomia zari naiz, baina bai iringintzaz, kulturaz, garraioaz, planteamendu osoari mamartzaio buelta, ez? Gure iritziz. Amaia, hobat, bizilagunekin ekimeneko kide, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Bale, zuei eskerrik asko. Iñaki, zu udal gobernuko kidea zara, aldarrikapena argia da, desazkundea eta ekonomia ereduaren aldaketa, ze ikuskera duzu arazo honen aurrean? Arreta zentzun dute esan dena, ez, eta zalantzarik gabe turismoaren erronka Donostiak, baina esango nuke gizarteak oro har duen, mahai gainean duen erronka nagusienetako bat da, ez? En nuke hain katastrofista izan nahi edo hain gordin ez dakit azaldu gaia, zeren bai da kudeaketa inteligente bat eskatzen duen gaia, baina en nuke esango arazo guztien atzean dagoen mamu nagusia denik. Gauza asko gertatzen dira dinamika sozialan, turismoarekin lotura zuzena ez dutenak, ez? Donostia beti izan da hiri garestia, Donostia beti izan da etxe bizitzaren inguruan arazoak izan dituen hiria, eta hori turismoaren gorakadaren aurretik dator.
turismoaren gorakadak eragina duela edo izan duela, zalantzarik gabe, aitortu behar da hori, baino datu errealistak, datu zehatzak hartzen bali ditugu ere, adibidez turismoarekin lotutako etxebizitza kopurua ez da 102 iristen Donostira, azkeneko urtetan hartu dira zenbait neurri, araudi, batzuk esango genuke abanguardiazkoak izan direla Espainia mailan, moratoriak eta bestelako, desazkunderako ez dakit, baino bai kontentziorako neurriak hartu dira zalantzarik gabe. Eta horretaz gain, onartu behar da Donostia erakargarria dela, bisitak izango ditugula beti, eta orduan modu inteligente batean kudeatu behar dugula hori, zeren ez da errealista planteatzea turismorik gabeko hiri bat Donostiari buruz hitz egiten dugunean. Bai ordea, udal gobernuaren lehentasunetan egon behar den kudeaketarako gai bat dela. Eta nik uste dut ala dela duela ja denbora desente eta neurri horiek hartzen ari direla. Baina erronka globala da, guri afektatzen digu eta beste hainbati ez. Gu ere turistak gara, aldugunean mugitu egiten gara, bidaiatu egiten dugu, beste toki batzuetara goaz, eta bestek gauza bera egingo dute, eta Donostira etorriko dira, ez? Gu ezagutzera eta gurea ikustea egia da, izan behar dela jasangarria, kontrolatua, beti errepikatzen diren ezaugarri edo mantra horiek egiazkoak izan behar dira, eta egiazkoak egiten saiatzen ari gara noski. Donostiaren eredu ekonomikoa, nik uste dut bai dela ere argia apustua lantzen ari dela beste norabide batzuetan, beste lerro batzuekin, zientziaren eta ezagutzaren hiria bezala kontsolidatzen ari da argi eta garbi, azkeneko urte eta hilabetetan honen inguruko albisteak ikusten ari gara, zein enpresa eta zientziarekin eta biozientziarekin lotuta dauden zein enpresa ari diren ere Donostian apustua egiten, ze neurri garrantzitsuan Donostiako enpleguan sektore horrek ere pisua duen, orduan ez da inolaz ere turismoaren ez dakit norabideari lagatutako hiri bat inondik inora, ez? Esango nuke bestelako sektoreak direla eta bereziki hau orain indarrean dagoena direnak apustu nagusia udalean. Eta besterik gabe, ukatu gabe, erronka dugula aurrean, baino gauzak egiten ari direla, nik uste dut gauza asko ondo egiten ari direla, nik uste dut ere bisitatzen ditugunean beste hiri batzuk ikusi dezakegula Donostiaren egoera ez dela hori, gauzak hobeto eta beste modu batean ari garela egiten, lehenago erreakzionatu dugu, Donostia dinamika kaltegarri batzuetatik ateratzeko, eta hiriaren ereduan, ez dut ukatuko ere, turismoak beti izango du tokia, gure ADN-ean dago, baino ez oraingo garaitik, baizik eta duela mende terditik, eta hori gure erronken artean kudeatzeko gai bat da, bestelako arloetan bezala, baino esan bezala hainbeste susmota kalte sektore horretan jarri gabe, baizik eta ardura lana, inteligentzia eta esan bezala erronka kudeak eta erronka horri irmoki helduta, ez? Eta uste dut hori egiten ari garela. Markel, zuek turismo jardunaldia burutu zenuten, hemen izan zinean hauek aurkezten, ez dakit Donostiak beti badu arrakasta, jende etorriko da, turismoaz ez ezik bizitzeko ere, akaso arriskoa izan daiteke arrakasta ziltzeko? Bai noski, beste hiri batzuetan gertatzen eta ikusten ari geran bezala. Iñakiri esango nioke, azkenengo hamarkada honetan mantrarik egon baldin bada, izan dela zuzen turismoa ona da edo turismoa berastasuna
turismoak aberastasuna dakar eslogan hori, ez? Eta jakin badakigu, turismoak lanpostuak sortzen ditu, turismoak aberastasuna sortzen du, esaten ari geran azken aldi luze honetan da, galderak dagoeneko ez direla horiek, baizik eta izan beharko luketela zen nolako lanpostuak sortzen dituen, nola banatzen den sortzen duen errenta hori, ez? Eta uste dugu galdera horiek erantzun gabe gelditzen direla, mantra horren eslogan hori, azkunde etengabeko bat babesteko erabili den eslogan huts bilakatu delako. Aipatzen da ere bai, ez? Donostia beti izan da turistikoa, gurea denean daukagu, turismoa ez da fenomeno meteorologiko bat. Hiri bat edo toki bat polita izatagatik edo derra izatagatik berez ez du turistarik erakartzen. Horren atzean apostu dago, erabaki politiko bat, turistifikatzearen aldeko apostu bat, bai? Eta Donostiaren kasuan ere hori izan zen, harresiak bota eta hiria zabaltzen hasi zenean, 19. mende amaieran, bertako orduko agintaritzak eta burgesia txikiak, turismoaren aldeko apostua egin zuen, eta garestitasuna etxebizitzaren arazoa noski direla aspaldiko kontuak, ez betikoak, baina bai aspaldikoak, baina oso lotuta daude garai batzuetan hartutako erabakiekin, eta tartean turismoaren aldeko apostuarekin, ez? Eta bai esango nuke, maiz, depende nora begiratzen dugun ere interesgarria da. Iñakik esaten zuen etxebizitza edo pisu turistikoen kasuan, ez, Donostian parke guztiaren 2% besterik ez dela iristen, ez? Baina alojamendu turistikoak bere osotasunan hartzen baldin baditugu, 9% batean gaude. Eta areago, fokoa auzo konkretu batzuetan jartzen baldin badugu, Alde Zaharra, Gros, parte erdialdea, portzentaje hori igotzen da 30%, ia 40%, bai? Eta bai, uste dugu, azkundeten gabearen aldeko apostu horrek Donostian dagoeneko sortu dituela atzera ezinak diren ondorio batzuk, ez? Amaiak aipatutako bizilagunen kanporatzea adibidez. Badaude auzo konkretu batzuk, biztanleria galtzen ari dena urtetik urtera. Hiriak irabazten duela, bai, 1%, baina gaude auzo batzuetan non 3%, 4%aren galera hori dagoen. Gipuzkoako Foru Aldundiak duela urte pare bat edo atera zuen ikerketa bat esaten zuena azken 10 urteetan Donostiako 6.000 gazte baino gehiagok etxebizitzaren arazoaren ondorioz herrialdeko probintziako beste herri batzuetara bizitzera joan behar izan zutela, ez? Eta esan den bezala, adibidez, etxebizitzaren arazoa ere multifaktoriala den arren, turismoak ere eragin zuzena du, ez? Eta adibidez guzti hori ukatu eginda eta uste dugu, neurri batzuk bai hartzen ari direla, naiz eta berandu iristen ari diren, eta kudeatu baino gehiago, momentu honetan Donostiaren kasuan behinik behin turismoa gobernatu egin behar dela, ez? Benetan hiria eta auzoak bizigarri izan daitezen, eta benetan turismoa ere bai jarduera orekatu bat izan dadin Donostiako ekonomia eta egunerokoan. Goizeko 9:00 heldu zaizkigu. Informazioaren aria, naiz irratia. Epailek Ertzaintzako ofizial ordeak hautatzeko prozesua behin-behinean bertan bera utzi dute, froga hauetan euskarari buruzko frogan zehazki elegite bat jarri dutelako. Hala jakinarazi du segurtasun sailak. Salva Badiala, egunon? Egunon Peie eta egunon entzuleok, proba hilaren 18an egin behar zen epaitegiak argudiatu duenez, ofizial orde kategoriara igotzeko hautaketa prozedura arautzen duen 2022ko aginduaren aurkako errekurtsoari buruzko epai irmorik ez dagoen bitartean ezin da prozesua aurrera eraman. Prozesu horretan euskara ezagutzaren balorazioari buruzko oinarriei elegitea jarri diete. Segurtasun sailaren arabera, epaitegiak bertan bera utzi duen prozesuak oinarri batzuk ditu Ertzaintzaren errealitatearekin bat datozenak eta indarrean dagoen legediak ezartzen dituen baldintzak gainditzen ez dutenak. Gainera Ertzaintzaren negoziazio mailan ordezkaritza duten sindikatuek partekatutako eta onartutako oinarriak direla erantsi du Jaurlaritzak. Eta bestalde nazioarteari begira,
Irango Guardia iraultzailearen burua, Josein Salami generala, Irango indar armatuen estatu nagusiko burua, eta Katam ol Anbila airebaseko arduraduna hil ditu Israelek ostiral honetan Iranen aurka egindako erasoetan. Israelek Iran erasotu du beraz. Sionistek berretsi dutenez, gauzatu duten erasoa helburu militarren zein nuklearren aurkako lehen etapa da. Padi izango gera azken albiste honekin, seguraski luze eta zabal hitz egingo dugulako honi buruz egunean zehar, baina egunaren nondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu, Oñatzaizburu, egunon? Egunon Peli eta entzule guztia, bai gaurkoan Santos Zerdanen kasuari eta Gazara egiteko den martxari begira izango gara bereziki, haiek hartuko dute ziurrenik aktualitatean leku gehien. Hortik aurrera ordea, osasun plataformek gaurkoan mobilizazio berriak iragarriko dituzte eta dokumentu bat ere aurkeztuko dute 10:00 Gasteizen. Taupada atzerakoiari Euskal Herrian aurre egin izeneko jardunaldia izango da Eibarren bestalde. Jaien atarian, Emakundek Euskal Autonomia Erkidegoan jaietan eraso sexistak prebenitzeko kanpaina aurkeztuko du. Gasteizen dakizuenez, bertako lorezainak greban dira, Enbiser enpresaren aurrean egingo dute elkarretaratzea eta haien aldarrien berri emango dute, edota Donostiako suhiltzaileek itxialdia egin berritan, mai negoziatzailean espero dira aurrera pausoak ematea. Bestelakoan kiroletan, errugbian gaurkoan nagusi, top 14ean Abiron eta Clermonten arteko partidua dela, final laurdenak izango dira. Donostian ere berriz itzuliz aste nagusiko kontzertu iragarriko ditu bertako udalak, Saguesen egingo diren kontzertu udalaren ofizialak, Urmugaren 2025ko aurkezpena izango da eta esaterako bestalde Lierni Azkargortaren anatomia vertikalak poema liburaren aurkezpena izango da. Bauixek, nabarmentzekoak. Eskerrik asko Oñatz. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada, aipatzeko jazorarik? Trafiko istripua izan da, GI 636 errepidean bigarren kilometroan, Errenteria parean Donostiako bidean kamioi batek pertsona bat harrapatu du, eta hori dela eta hainbat kilometrotako autoilarak sortu dira. Ez dakigu oraindik harrapatutako pertsona nola dagoen, dena dela agintariek kontu zibiltzeko gomendatzen diete, inguru horretan zirkulatzen dutenei zirkulazio trinkoa dagoelako. Eta bestalde aipatzea ere, A15 errepidea erabat itxita egongo dela asteburuan Gipuzkoan tuneletako zenbait obrengatik. Dibili asteburu honetan bereziki, A15 errepidetik igaro behar izan ez gero, eta eguraldiari dagokionez esango dugu, udako kutsua duen eguraldia daukagula gaur. Une honetan, temperaturak altuak dira Euskal Herrian zehar 18 gradu Gasteizen, 21 gradu Donostia eta Iruñean, 22 gradu berriz Baionan, 23 gradu Donibane Garazi, Maule eta Bilbon. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ribarruzeak. Udasasoiko eguraldi beroarekin jarraituko dugu ostiral honetan ere. Goizean hodei baxu batzuk agertuko dira kostaldean, baina goizak aurrera egin ala desagertzera egingo dute. Gainatzeko lekuetan aldiz, erdi eta goi mailako hodei gutxi batzuk ostarteekin tartekatuko dira eta eguraldia eguzkitsua eta ederra izango da. Arratsaldeko lehen orduetan ere antzeko joera errepikatuko da, baina arratsalde erditik aurrera bero hodeiak garatuko dira, bereziki lurraldearen ekialdean eta bertan ekaitzen bat edo beste lertuko da, gehien baten Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian, baina ez da aztertzen lurraldearen gainontzeko lekuetan ere ekaitzen bat lertzea. Gauean, Kantauriar isurialdean hodei baxuak ere ugarituko dira. Haizeak goizean, hego ekialdetik bizi xamar joko du, arratsaldean Ipar isurian ipar mendebaldera egingo du, eta bolada gogorrak utziko ditu aldaketa unean, temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 15 eta 19 gradu bitartean errendituz, maximoak aldiz igo egingo dira eta beroa zakarra izango da, Kantauriar isurialdean 29 eta 34 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean 30 eta 37 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean eta bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Nafarroa hegoaldean. Hogeita 6 urte, 30 edizio eta agur bat. Elkartasun uholde bat izango da azken atortxu rock. Uztailaren 24tik 27 zatoz lakuntzara. Ator, neskamutil, etxera. Euskotrenek jakinarazten du. Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larun batetan, kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza.
Zure sukaldea praktikoagoa eta funtzionalagoa izatea nahi duzu? Anima zaitez orain aldatzera Alkaingo profesional taldearen eskutik. Aholkularitza emango baitizute eta dena antolatuko baitute diseinutik instalaziora. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Azken joerak eta konponbideak zure sukalde berriarekin asma dezazun. Bai, Alkainen! Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9:00 eta 7:00 hemen jarraitzen dugu informazioaren ariaren analisi mailan eta lehen hitza iaia hauan zuela seguraski utzi dugu Xabi Jimenez. Xabi, jakine dugu ere Bilboko errealitatea zein den, asko hitz egin dugu Donostiaz, baina Euskal Herria handiagoa ere bada. Bai, alan da, eta gainera nik uste dut amankomuneko zenbait ezaugarri ere aipatu egin direzela. Azken batean Amaiak aipatu dagoen moduan mobilizazioa Europako hegoaldeko hainbat hiri ikutuko ditu amankomuneko arazoak ditugulako, ezta. Gu geuk izan ere askotan iparraldeko beste Izquierda Unidako hautetziekin amankomuna egiten dugu lana eta turistifikazioarena izan zen hain zuzen ere orain dela urtebete Santanderren landu genuen gaietako bat, ezta. Bueno, Bilboren kasua, aresten aipatu den lez, amankomuneko elementu asko ditu, ezta. Etxe bizitzaren kostua handitu eginda turistifikazioak jota, ez bakarrik gure auzoetako etxe bizitzen prezioa, baizik eta baita ere, turistifikazio hori pairatzen ari da bena auzoetako dendetako prezioak ere. Ze bertoko bizilagunek igerri egin dute baita ere euren eguneroko erosketetan igoera handia, ezta. Masifikazioa zerbitzuetan ikusi izan dugu nola, orain dela ez horren beste UEFA Europa Ligeko final bat izan genuen gure hirian, 55.000 pertsona heldu ziren bapatean egun terditan Bilbora, eta horrek suposatu izan zuena gure hiriarentzat eta bertoko bizilagunentzat ere aipagarria da. Izan ere, biharamunean, alde zaharreko auzokidek manifestazio bat deitu zuten, aurreko egunean gertatutakoa salatzeko eta nolabait hiri eredu horrek dakartzan egoerak salatzeko, ezta? Inguruarekiko inpaktua ere, gure aireportuan 137 abioi gehiago heldu ziren egun batean. Horrek suposatzen duen gainkargarekin gasen inguruan, no? Eta ekonomia eredu desorekatua ere igertu egin dugu gurean. Izan ere, lehen aipatu egin da. Kontua ez da ze enplegu mota sortzen ari den, baizik eta ze nolako baldintzak eskaintzen diren. Denbora batekoak, estazionalak eta ostalaritzan oinarrituta. Eta Bilbo bezalako, eta gure kasuan bai hori igual ezberdintasun nabaria da Donostiarekiko gure hiria hiri industriala izan da beti. Eta oraintxe bertan industriaren desagerpenaren atarian gaude eta eredu produktiboaren aldaketa edo zerbitzuekiko bultzatze hori pairatzen ari gara. Eta horrek suposatu izan dau errentaren aldetik erosketa ahalmenaren galera importantea azken 10 urteetan, eta baita ere, bere garaian garrantzitsuak ziren edo gure ekonomiaren motorea ziren enpresen galerak. Lehen nik uste dut klabe garrantzitsu batzuk eman direzela. Eta guk Bilbon izan dugun azkenengo eztabaidetan behin da berriz errespikatu izan dugu. Ezin dugu itxaron eredua mugatu arte. Ezin dugu itxaron ze ikusi izan dugu beste hiri askotan, beste errealitate askotan gertatu izan dana. Kanarietan, Balearretan, Malagan bertan, inolako mugari jarri ez den bitartean turismoak edo turistifikazioak aurrera egin du. Eta horrek norbanakoen eskubideen eta ongizatearen kalterako izan da. Gogoratu beharra dago Bilbon 17.919 plaza turistiko ditugula, eta horietatik 5.229 direla etxe bizitza turistiko edo logela turistikoak, baina esaterako alde zaharrean
biztanleko 28 plaza turistiko dagozela. Eta horrek, egoeraren eta normanakoen esan bezala bizi kalitatearen onurako ez da izan. Horregaitik importantea da hirien karga turistiko maksimoa esartzea behin betiko, eta planteatzen da, eskaintzen diren plaza turistiko hoien arabera, eta gazetez ere, iringitza politiken bitartez, ze puntutaraino heldu algaren, eta hor ustea, gainkostuen birbanaketa bat egon behar da, gogoratu beharra dugu bebai, eta batez ere Bilboren kasuan udalak, eta beste erakunde batzuk ere, baina batez ere udalak urtean milioiak bideratzen dituela eventu handien antolakoentarako, UEFA Europa Ligaren finala, BBK Live, Rugby finalak, eta Eturraren irtera, eta luze bat, eta horrek urtean beste politika batzuk martxan jartzeko bideratzen ez diren milioiak suposatzen dute. Hauek, ostiral honetan aipatuko ditugun turismo kontuak izan ere, industria ere aipatu beharra dugu. BSH garaiz dago itxiera atzeratu alizateko horixe bera berretsi du Mikel Irujo Nafarroko Industria Kontseilariak, gehiago jakiteko goizonetan gurekin da. Mikel Irujo bera, kontseilari jauna, egunon? Bai, egunon. Baina gaurkotasunak agintzen du, jakin nahi dugu, Santos Zerdanen ustelkeria auziak nola baldintzatu du Nafarroko gobernua? Gaur egongo dira bilera eta nahiko, bai alderriak, bai geroa, bai noski izanen dugu gure bilera ondo baloratzeko, ornozeko, atzo izan ziren lehenengo bai deklarazioak, ez? Gu desde luego bai jotzen dugu ezinbestekoa dela bai Santos Zerdan eta bai alderdi sozialistak azalpenak irmo eta sakonak ematean hori premiazkoa dela. Eta bigarrenez, bestala ez bakarrik geroa baizik eta herritarrek, ez? Azalpen argiak, azkarrak eta sendoak merezi dituztelako. Hori da gure lehenengo hausnarketa, gero bai eta esan bezala gaur hainbat bilera izanen ditugu. Atzo berretsi zenuen BSH garaiz dagoela itxiera atzeratzeko, jakin nahi dugu une honetan zein den egoera eta ea zerk eragin dezaken itxiera hori saihestea. Haien esku dago, haien erabakia izan da, eskutitxoa bidali zuten abenduak 16an, legedian oinarriturik 6 hilabeteko epea eman behar zuten, elkarrizketa prozesu bat burutzeko, eta argi utzi ziguten joan zen astelenean, bideokonferentzia baten bitartez, 6 hilabete pasa girela eta agortu dela, eta ekainak 17an antolatuko dute negoziazio batzordea, baina ja likidazioa eta despidoak egiteko. Beraz ez dugu lertzen, bat ere ez dugu onartzen, ez da ere, gobernu bezala, eta bai langile batzordearekin bat egin dugu beti honetan, denbora gehiago behar dugulako. Zain edute, azteko etikoki eta gizatasun falta dela esaten dugunean bat eta besteok, da, hainbat urte zurekin lanean daramatzen ez, proiektu berberan eta inkluso haiek familia hitza erabiltzen dute, langilei buruz hitz egiteko, nola eten alduzu horrelako zerbait eskutitz batekin. Eta hori egin zuten abenduan. Eskutitz bat bidali zuten eta horrela iragarri zuten fabrikaren itxiera. Bestetik, bai hemen ministeritzarekin koordinaturik, bai lantalde bat sortu genuen, eta jarri ginen, eta bagaude lan egiten, alternatiba bat, beste inbertsore bat bila, badaude mai gainean, interesatuak, eta orduan hasieratik eskatu diogu BSH-ri denbora gehiago, 4 hilabetetan horrelako inbertsio prozesu bat ez da burutzen, denbora gehiago behar dugu, eta baita berriz ere 1000 aldiz errepikatu dugu, inoiz galerak izan ez zituen fabrika baten aurrean gaude. Gustut, zentzuzkoa dela denbora hau eskatzea. Hala ere, esan bezala, joan zen astelenean, bideokonferentzia bat zelata, iragarri ziguten, 6 hilabeteko epea pasa bezain laster, hurrengo unean, batzordearekin bat, egin dute likidazioaren proposamena. Beraz, bai gizatasun falta, ez dugun hartzen, eta bai noski gukemen gure foru legearen zirriborroan sartu dugu
artikulu bat non prozesu hauek eskatu ordenatu behar dugu. Ez da posible horrelako lantegi bat, horrelako multinazional batek eskutitz baten bitartez 50 urteko ibilare bati horrela amaitzea. Horre 6 bat hilabeteko negoziaketak ere egon dira. Uneren batean enpresak aipatu izan du, kaleratzeak murriztea edota ERTE bat aprobetxatzea zuzenean planta itxi beharrean, halako aukerak edo beste horiek ere mai gainean izan dira? Ez dute, haiek begira beste egunean Bruselan, langile batzordeekin ere ginenean, eta hasieratik esan die, eta onartu behar dut, eta horrela izan dira bilerak, batzutan chatbot batekin hitz egitea bezala zen. Esan nahi dute, haiek batzeukaten bere gidoia, beste egunean adibidez, bideokonferentzia zela eta argi zegoen alemandarrak, kasu honetan, irakurtzen ari zela. Esan nahi dute, ez da egon horrelako elkarrizketarik, eta ez bai onartu behar dudala da, bai mere aldea jarri dute inbertsore bat edo enpresa bat hurbildu denean, bai ireki ikusteateak eta bai informazio guztia eman dute, horretan bai onartzen dut, baina nik uste dut argi eta garbi dago hasieratik oso erabaki irmoa dela, planta hau itxi behar dela lehen baitlen, eta hori da ulertzen ez duana. Galerarik ez dituzu, zurekin daramatzaten hainbat urte, daramatzaten jendea, zure familia dena, hor dago, hau dena ordenatu behar da. Ezin da horrela egin. Etikoki, horrela ezin da egin, eta hori da, pixkat bai gaitzesten duguna, onartzen ez duguna, eta bai, azkeneko momentura arte eskatuko diogo enpresari, mesedez hau berpentsatzeko. Horre, jakine dugu ere, posible bada, zen enpresek izan dute interesa eskirotzeko plantarekiko? Bueno, 3 sektore aipatu nituen astelen bertan, 3 sektoreko enpresek hurbildu dira, bai autogintza, bai energia berriztagarriak eta defentsa. Inguruko hainbat baita ere enpresak etorri dira, interesatu dira, eta bueno, hor daude. Esan behar dugu, eta hau baita ere, zut aipatu baina zerratik eskatzen dugun denbora gehiago. Momentu honetan, paradoja bat da, esan behar dudana, baina horrela diote datu guztiek, enplego industriala zenbaki rekorretan dago. Esan dut, inoiz ez dugu izan Nafarroan, hainbeste pertsona industrian lan egiten. 2025ko azkeneko martxoaren, apirilaren datuak dira, 91.000 pertsona ari dira industrian lan egiten Nafarroan. Orain den dela 10 urte, pixka bat ikusteko zealdea den, 65.000 dira. Ziren, 65.000tik 10 urtetan, 91.000 pasatu dugu. Beraz, zein da baita ere BCH-ren aktibo handiena, bere jendea, bere profesionaltasuna. Metalgintzan lan egiten duen jendea, profesionalak asko dakitenek, eta hori da, benetan BCH-ren aktiborik handiena. Beraz, horregatik baita ere eskatu diogu hasieratik BCH-ri denbora gehiago. Horrekin bukatzen badu, BCH-ek geratzen daia inmueble batean, eta hori bere balio izango du, baina jazta. Eta horregatik baita ere, enpresa hauek hurbildu dira, ze gaur egun aurkitzea horrelako lantalde hain handia eta profesionala sektore batean, metalgintza sektorean, ez da erresa. Jakine dugu ere, berrindustrializazio operazio batek zenbateko kostu izango luke eta Nafar gobernua prest egongo litzateke baliabide publikoekin horretan parte hartzeko? Bai, noski eta hasi gara lan egiten horretan, badago programa ja horre, baduzka gure programa ja, horre lan departamentuak ja baduzka bere linea guztiak, hori aurrekontua igo behar da egingo da, argi daukagu, hori da Nafar Lantzare bezala gure programa daukagu, eta berkolokazioak eta baita ere formakuntza. Behar denean, kapazitatea baita ere bermatzeko eta hori programa guzti horiek abian daude, abian ipiniko dira, baldin eta likidazioa ja gauzatzen denean, baina ja adibidez langile batzordearekin hori dena ja esplikatuta dago eta bilerak izaten ari dira likidazioa egin bezain laizzer, prozesu horrekin hasteko. Aipatu behar dut besteak beste autogintza sektorean inbertsio handiak egon direla Nafarroan,
Volkswagenek burutzen ari ditu ja bere obrak, orain dela 2 aste egon ginen bertan ikusten, eta ja bai pintura sekzio guztia, eta bai estampazioa hori dena ja martxan dago, datorren urterako hasiko dira 2 modelo elektriko hemen Nafarroan ekoizten, beraz horrek esan nahi du baita ere hainbat ez bakarrik Volkswagen, baina pentsa zuzen bat hornitzaile daude atzetik, baita ere lan beharra izan barute, langile beharra izan barute, eta bereziki metalgintzan adibidez esperientza dauzkaten jendearen bila dabiltzate, besteak beste, baina hau da bakarrik pista bat emateko, baina noski, esan bezala, gobernu bezala gure programa ditugu, eta ja, batzorde langileen arekin ari gara hizketan. Eta salatu dute baitere, BSH-ren auzia deslokalizazio kasu bat dela, Nafarroko deslokalizazioen aurkako legeak zer egin dezake egoera honen aurrean? Burutzen bada, bai, azteko eta hori ja egin dugu, jaso dituen, BSH jaso dituen diru laguntza guztiak bueltatu beharko ditu, kasu honetan kopurua etzen hain haundia, nahi dute zen ez da 400.000 euro, eta gutxi gehiago, esplikazioak eman baritu, baina Europan gaude, merkatu hau horrela da, eta bai ezin duguna demostratu gaur egun zenolako deslokalizazioa egiten duten. Zen dute zuten enpresak mahai gainean, oraindik ez daukagu bere espedientea, oraindik ez du burutu. 6 hilabeteko epe hori bete ditu, eta orain datorren astean jakingo dugu zenolako arrazoiak ematen dituen. Bai, abenduak 16an burutu zuen eskutitz horretan, aitzakia zen kompetitibitate falta. Etzen deslokalizazioa, etzen galerak, porque galerak ez daude, insisto, zen hori, kompetitibitate falta. Zergatia baita ere aztertu behar dugun, ikustut beste unean Bruselan oso aukera hona izan zen baita ere berriz ere, lehenengo aldia egiten duguna, baina Europako batzordeari isladatzeko gure kezkak, eta gure kezkak BSH-en aitzakiak dira merkatua jaitsi dela, hori egia da pandemian asko igo zela, bakizu pandemia garaian biztanleriok elektrodomestiko asko erosi egin dituela, orokorrean. Beraz, aurreikusita zegoen baita ere, 23-4an merkatua berontz joango zela, hori ez dute esaten, baina bakarrik ez dute merkatua berontz joa, baina bai, daude beste 2 puntu, garrantzitsuak ze partekatzen dituzte hainbat industria sektorea. Bat da, Txinako kompetentzia, 21etik etorri dela Europara, eta hori egia da, kasi 0tik 10% merkatua daukate gaur egun, baina 3 urtetan. Zen nahi dute oso azkarreri dira igotzen, eta bestalde, hau da bai politika industriala, gigafaktorien apostua. Zen dute hemen Eskirozek 850.000 inguruko unitate egin aldezake urtean zehar, gaur egun erdira dago. Hauek esaten dute Txinak oso kompetitate handia izateko egiten dituena da 4 milioi unitateko gigafaktoriak egitea. Beraz, badakigu Polonian egiten ari dutela horrelako bat, BSH-ek, eta baina, nahi dudana esan hauekin 2 puntu hauek beste industriain bat sektore jasatzen ari dute. Ez dute esan nahi, bat ere ez, Txinak gaizke egiten ari duenik, edo Txinak bere jokua egiten ari du. Baina esan nahi dut baita ere Europan gehiegi liberala garela. Esplikatzen dut oso adibide labur batekin. Pentsa ezagun parke eoliko batean, ez? Industria eolikoa oso sendoa dela Euskal Herrian. Zu estatu batuetara joten bazara, promotore bezala, eta nahi zu estatu batuetan parke eoliko bat ipintzea, hango legeak, eta hau Bidenek egin zuen, ez da Trump, legeak eskatuko dizu aerogeneradore bakoitzeko 50%, bere komponenteen 50%, estatu batuetan ekoizteak izatea. Horrela defendatzen dute bere kadena de valor esaten duguna, bere industriakatea horrela babesten dute. Europan ez, Europan ekarri alduzu aerogeneradore bat Txinan ekoiztuta 100% eta erosi alduzu hemen. Eta, karo, esan behar dugu Txinako produktuak 130-40 arteko diferentzia daukate Europako produktu egin konparatuz. Zen dut, eren bat merkeagoak dira.
Beraz, hor dago, orduan ez dugu esaten hasi bar dugula Txinaren aurkako, ez, baina bai jarri bar ditugu beste kontinentean, Txinan bertan daukate horrelako zerbait, Australian, Sudafrikan, Indian, Argentinan, Kanadan, sanak lizkizut kasi munduko herrialde guztiak, horri deitzen zaneo kontenido lokal, eta bertako ekoizpena babestea, eta Europak ez, eta azkenak munduan horrelako adibidez neurriak ipintzen ez ditugunak. Eta hori beharrezkoa da, premiazkoa da horrelako zerbait gurutzaia Europatik. Interesgarria eta argigarria. Azken adibide hori, Mikel Irujo, Nafarroako Industria Kontseilari eskerrik asko goizonetan gurean izategatik. Esker mila zuei. Hasiko gera, atzetikan aurrera, eta Xabi, zurekin hasiko gera, aipatu du Irujo Kontseilariak, Europan liberalegiak garela eta adibide gisa ere jarri du Estatu Batuetako aerosorgailuarena. Adibide horrek akaso ondo ere erakusten du, zer gertatzen den Euskal Herriko industria auzi ezberdinekin. Halako proposamena edota liberalegiak garelakoari buruz, zer diozuzuk? Bueno, badakizu horretan ados gaudela, berak eman dugako, ez da, Europako merkatu bakarra, eta bertan dauden arauak. Argi dago, tokiko politikarekin ere asko egin daitekela, hainbat adibide eman dira, baita ere, nola baita enpresa estrategikoetan kapital publikoaren sarrera, eta bertan kudeak eta ona egiten bada. Hemen Bizkaia aldean izan ditugu kasuak non Eusko Jaurlaritza eta Bizkaiko Foru Aldundiak sartu diren, esaterako enkarterritako papergintza enpresa batean, eta gero kontrol faltak enpresa txarto saltzera eta enplegua galtzera eraman du, ezta? Baina berez berton egotea nahitaezkoa da. Eta azken batean baita ere estatuko hainbat eurodiputatuk komisioari eskatu dioten moduan karta baten bitartez eredu aldaketa bat egon behar da. Hainbat alditan azpimarratu egin da Europa merkatu bakarra dala eta horrelan da, baina ez dago gutxieneko estandare sozial batzuk. Ez daude gutxieneko lan baldintza batzuk eta ez daude enpresek euren jarduerek aurrera eramateko amankomuneko baldintza batzuk. Eta argi dago kasu honetan deslokalizazioa dago atzetik. 2005 urtetik enpresa honek etxarrera nazen, Bilatu hortan, Gasteizen, eramandako prozedura bera da, nola eta Polonia edo Turkiara produkzioak eramateko. Hortaz, gutxieneko baldintza horiek eta guk gaur egun Europan dekogun barne merkatuaren estandar sozialen inguruan hausnarketa eta neurriak hartu behar ditugula, eta baita ere kanpo merkatu edo kanpo merkataritza politikan ere buelta bat eman behar diogu, askotan eskatzen dugu zen klausula izpiluak esarrita. Hau da, gure baldintzak salmenta egiten den herrialde edo espazio regional horretan ere bermatuak izan daitezen. Horrela guk gure baldintzak edo gure egoerak mantentzeko eta baita ere beste espazio regional horietan dauden lan baldintzak eta egoerak hobetu aldera ere bai. Beste behin ere esan genuen eta komentatu genuen hemen ez da, gure Europak daukan tresnetako bat bere ongizate estatua eta bere kontsumarako gaitasuna da, ez da. Eta hori ere, horretaz ere baliatu behar gara munduan ere eragile moduan erabiltzeko, ez da. Iñaki? Bai, erakunde publikoetatik asko egin daiteke, egin behar da, zeren batzuetan, enpresa, esango genuke, kapitalismoaren dinamikak arima eskasa dauka, ez? Eta entzun dugun kasuaren inguruan, nahiko tamalgarriak izan dira moduak, oso modu leunean atenditu da ibilbide luzeko lantalde baten egoera, eta hoien aurrean, zalantzarik gabe, erreakzionatu behar da erakundetatik, egiten ari den bezala
Nafarroako gobernutik, eta gure inguruan ditugun kasuetan berdin jokatu behar da, ez. Sektore publikoak, erakundeak, esango genuke, ez, botere politikoak, hiritarren islada den botere politiko horrek mugak eta prozesuak finkatu behar dizkio hainbat egoeratan ekonomiari eta enpresen dinamikari. Bestela, arimagabeko turbokapitalismo batean sartzen gara, non gure langileen baldintzak, non gure enpresen sustraiak, non gure, esango genuke, tejido soziala ahuldu egiten da, ez? Eta beste batzuen menpe geratzen gara. Eta horren aurrean, indartu egin behar dira administrazioak dituen tresnak, hausnarketa hori egin behar da, eta nik esango nuke, eta valentiaz egin behar dela, ez? Horrelako egoerak zailagoak bihurtzeko tentazio hori dutenen buruan, ez? Eta kasu honetan nik uste dut, batez ere ezkerreko alderdiak ados gaudela, ez? Ados gaudela, egin behar dela lan hori, egin behar dela ekonomiaren inguruan begirada zabalago bat izan, bere etekin soziala atenditu eta hildo horretatik gauza asko egin daitezke. Ez dira erresak, zeren gure ongizatea oinarri ekonomiko jakin batean dago ere sustatuta, eta noski, aipatzen zuen Xabierrek, ez, Europa ongizatearen eremu bat dela, lan baldintza duinenak, horiek ere ez dira zerutik erortzen lanik egin gabe, enpresek, enpresariek, ekonomiak duen pisua gure aberastasun horretan, erabatekoa da, ez? Baina lortu behar dugu, hainbat egoeren aurrean, zentzuz eta sostengarritasun sozial batekin lan egiten, ez? Eta Europako batasunak hor nik uste dut erronka politiko nagusi garrantzitsu bat du, ongizate estatuaren defentsa den gune jakina denez, kapitalismoaren dinamika bortitzenak kontrolatzeko, ez? Gure ezaugarri europar bat izan behar da. Nolakoa den ere gure ekonomia eta nola kudeatzen diren hainbat erabaki ekonomiaren arloan gure estatuetan. Bai, lehenik eta behin onartezina da, ez? Onartezina da, horrelako irabaziak edo etekinak dituen enpresa batek ehunka langile kanpoan ustea, ez? Eta horri lotuta, gure aldetikan ere elkartasun guztia langile horiei kontseilariak esaten zuen, eta esaten dut onartezina dela, gero eta gehiago ikusten ari geralako, horrelako kontuak eta horrelako adibideak, ez? Kontseilariak esaten zuen, momentu honetan Nafarroan inoiz baino langile gehiago daudela industrian, ez? Eta egia da, datu makroek ere onak dira, ez? Baina, BSH-ren kasuan, zuzeneko 600 langile eta zeharkako 200, aurkitzen dira ziurgabetasun, edo aipatutako egoera honetan, ez? Baina, gogoratu darra ere bai, zundegin beste 370 langile daudela egoera berrinean, nano automotifen 120, eta naiz eta datu makroak onak izan, horrelako gero eta egoera gehiago aurkitzen ari gerala, ez? Deslokalizazioa aipatu da, eta nik uste hori dela gakoetako bat, deslokalizazioaren aurkako lege eraginkorrago bat beharko da, bai? Orain artekoa, ikusten dugun bezala, labur edo motz gelditu delako, ez? Nafarroen kasuan industriaren lege berri bat, lantzen ari dira, eta hori aukera izan daiteke, gobernuak iragarri du, ikusi beharko da, zentzu diren proposatzen diren neurriak, ez? Baina esan bezala, langileek bermeak behar dituzte, herritarrek bermeak behar dituzte, ziurgabetasun egoera gero eta handiagoa da,
pandemiako edo osasun krisitikan aurrera ikusi dugu ere nola azeleratu edo bizkortu diren deslokalizazio prozesu hauek, eta hori, ez da soilik deslokalizazioan aurkako neurri eta lege eraginkorrak behar ditugula, baizik eta uste dut paradigma aldaketa bat eman behar dela, eta benetan ekonomia tokikotzeko politika sendoak behar ditugula. Urteak pasa ditugu gizartea ekonomiaren beharretara doitzen, eta uste dugu etorkizuneko berme bakarra dela alderantziz jokatzea, behingoagatikan ekonomia gizartearen beharretara egokitzea, eta hori esan bezala tokiko politika, ekonomiaren tokikotze politika sendo batzuetatik dator. Goizeko 10:25 gutxi pasatuta, orain bai, helduko diogu eguneko gaiari. Guardia Zibilak PSOEren arduradun nagusienetako baten dimisioa eragin du ustezko komisioa kobratzearen inguruko txostena filtratu ostean, Santos Zerdanek ez du karguan jarraituko eta kolpe latza izan da Pedro Sánchezen gobernuarentzat. Jon Tellería. Berriro ere PSOEren antolakuntza idazkaritza ustezko ustelkeria kasularri baten jopuntuan jarri dugu Guardia Zibilak. Jose Luis Ábalos izan zen lehenbizi eta Santos Zerdan Nafarra orain. Creo que lo he dejado claro, no recuerdo ningún tipo de conversación de ese tipo, yo no he participado en ninguna conversación de ese tipo. Koldo kasua deritzaunaren eratorria da PSNeko kide ezaguna zikindu duena. Koldo Gartziari atzemandako hainbat grabazioaren transkripzioa filtratu dute. Hoietan, Santos Zerdan buru izango lukeen ustelkeria sare bat, agerida eta 620.000 euroren kudeak eta egotzi dio Guardia Zibilaren uko unitateak Nafarrari. Gartziaren beraren eta Zerdanen arteko elkarrizketak ageri dira, ustez legez kanpoko komisioen inguruan hizketan eta hauen kudeak eta adosten. Santos Zerdan Pedro Sánchezen alboko ezinbesteko izan da, urte hauetan guztietan. 2017an Sánchez babestu zuen alderdi guztiaren aurkako jarrera hartuz eta ezinbesteko izan da egungo investidurako gehiengoa osatzeko. Berak bideratu zuen adibidez, Juntzen babesa Carles Puigdemontekin zuzenean hitz egin da, eta ezinbesteko pieza izan zen gainera, UPN eta PSNren arteko urtetako adostasuna bazterrutzi eta sozialisten Nafarroko adarrak bide berri bat abia zezan. Santos Zerdanen balizko ustelkeria argitara ateratzen duen txostena testinguru oso zehatzean dator. Azken urtean hainbat ekimen judizial eta polizial abiatu dituzte Sánchezen inguruaren aurka, egungo gobernuaren gehiengoa hankaz gora jarri nahi dutenek. Guardia Zibilaren uko unitatea da Santos Zerdanen inguruko txostena osatu duena. Hedabide Espainiarrek heroi gisa kokatu dute lan hauen arduradun gorena, Antonio Balas teniente koronela. Euskal militanten aurkako tortura kasu askoren ardura zuzena izan duen Gipuzkoako Informazio Brigadako kide ohia da Balas. Iñaki, okerrez banago, zu independente gisa aurkeztu zinen hauteskundetan, baina PSeko zerrendan jakin nahi dugu, nola bizi duzu egoera hau? Independente bezala sartu nintzen, egia da, baina gaur egun militantea naiz, PSren militantea naiz, eta, lehenik eta behin, tristura handiz bizi dut jakiten ari garen guzti hau, arduratuta ere noski, eta haserre, oso haserre. Nik uste dut atzo presidenteak, gobernuko presidenteak Pedro Sánchezek egin zuen agerraldian, sentimendu hauek agerian geratu zirela, ez? Lehenik eta behin, eta nire ustez oso ondo egin zuen, barkamena eskatu zuen, zeren gobernuan den alderdi batek, hainbat eta hainbat hiritarren bozka duen, milioika bozka dituen alderdi batek, ezin du minutu bakar batez horrelako portaerarik jasan. Eta orduan ardura erresponsabilitate politiko hori lehenik eta behin nik uste dut hasi behar dela onartuz zerbaitek fallatu duela, hor konfidantza bat jarri dela inondik inora merezi ez zuen norbaitengan, ez? Eta horren inguruan barkamena eskatu behar da. Hortik abiatuta hurrengo pausua zalantzarik gabe da sendotasun osoz, oso irmoki argitu beharrekoa argitu, behar diren erresponsabilidadeak eskatu, eta atzo lehenengo pausua hori izan zen, Santos Zerdanen zese fulminantea, hori noski derrigorrezkoa zen, eta iragarri zituen ere gobernuko presidenteak bestelako neurri batzuk, barne kontrolen berrikusketa bat,
auditoria independente bat, eta esan bezala guzti hau argitzeko tresnak lehenbailen onartezina delako jakiten ari garen guztia, eta alderdi sozialistaren militanteak garenok eta alderdi sozialistan bere bozka jartzen dutenek, ziztu bizian esplikazio argi eta gardenenak merezi dituztelako, eta honen fondoraino iritsi behar da, eta neurri guzti horiek hartu. Era berean, esan behar da, alderdi sozialistaren konpromezua gardentasunarekin, politikaren jardun garbi batekin, irmoa dela noski, irmoa izaten jarraituko duela, tamalez korrupzioaren kasuak ematen dira, eta hiritarrek desde luego merezi dutena da, hori jakiterakoan, jakin bezain pronto, erantzun sendoak eta erantzun azkarrak izatea. Eta nik uste dut alderdi sozialista horretan eredugarria izaten ari dela, eta eredugarria izaten jarraitu behar duela, ez dagoelako bakarrik jokoan alderdi jakin baten osasun demokratikoa, baizik eta sistema eta gizarte osoaren osasuna denon artean zaindu behar dugulako, eta horrelako portaeren aurrean, esaten den bezala, tolerantzia zero totala izan behar dugu, ez? Eta guzti hori nik uste dut bai lagundu zuela presidenteak dezepzio pertsonal sakon bat azalduz, eta horretan ere gaude hainbat eta hainbat militante une honetan, ez? Baina zalantzarik gabe orain erantzun argiak eta erantzun sendoak eman behar dira, horretan gaude eta horretan jarraituko dugu. Jakin nahi dugu, baita ere, barne mailan, zuen WhatsApp taldeetan edo eta Santos Zerdan bera ezagutzen duten kideen artean, zuen artean zer aipatzen da, zein da giroa? Bueno, gu udal politikan gaude murgilduta, hauetako gauzak pixkatu urruti hartzen gaituzte, baina era berean noski arduratuta gaude esan bezala militante eta une jakin honetan kargu politikoak bezala, ez? Gure atmosfera lehen aipatu dudan hori da, ez? Tristura, haserrea eta era berean gardentasunaren aldarrikapen sendoa eta konbentzimendua gurea alderdi garbia dela, gurea hiritarren onurarako lan egiten duen alderdia dela, alderdi esan nahi dut talde horretatik alderdi honek froga eta eman duela beti bere gizartearen inguruan lan egiteko ikuspegi progresista batetik, eta hau ez da inolaz ere zapuztuko gutxi batzuk jarrera onartezin eta oso grabe bat azaltzen dutelako, ez? Gure konpromezua tinkoa da, sinisten dugu proiektu honetan, sinisten dugu alderdi honetan, eta uste dugu lanean jarraitu behar dugula frogatuz zein den alderdi sozialistaren benetazko izakera. Aipatuko dugu segituan baitare honek daukan dimentsio politikoa, baina Markel, aipamen labur bat propioki, kasuari buruz, Santos auziaz. Bueno, batzo bertan Arnaldo Otegik EH Bilduko idazkari nagusiak egindako adierazpenak berrestea, ez? EH Bildu mugimendu politikoa da, bai, eta zintzotasuna eta ustelkeriaren aurkako borroka ditu oinarri bere jardun politikoan. Maiz esaten duguna egiten dugula, eta egiten duguna esaten dugula, ez? Eta zentzu horretan ustelkeria kasu bakar batek ere ez du EH Bildu eragiten. Harro gaude, eta uste
dugu ustezko ustelkeria kasuak erabateko gardentasunez eta zintzotasun politikoarekin landu beharrekoak direla, eta horixe bera, edo hori da hain zuzen ere, soeri exigitu beharreko jarrera ere, bai, ez? Eta EH Bildu zentzu horretan, zorrotza izango da, nola nahi ere, uste dugu, edo jakitun gara, gertaera hauek Espainiar Estatuko testuinguru berezi eta politiko eta historiko konkretu batean ematen direla, ez? Eta pentsa, ustezkoa da, valorazio sakonago bat egin behar dela, eta EH Bilduren mai politikoak astelehenan bertan horixe egingo du, ez. Xabi? Guk beti ere esan dugu, ustelkeriarekin zero tolerantzia. Gogoratu beharra dago, hain zuzen ere, Pedro Sánchez presidentetzara heldu zala zentsura mozio baten bitartez non ustelkeria gaitzestu egiten zan. Eta kasu honetan, ustelkerien aurkako zero tolerantzia hori ere erakutsi behar da. Ezta argi dago erantzuna ez dela bardina izan, 0 minututik Alderdi Sozialistak, Zerdanen dimisioa eskatu egin dau eta dimititu egin dau, bere kargotatik kanpo utzi egin du. Eta ziurrenik, kasu honetan ez da M. Rajoyrik agertuko paper batean, edota Santos se fuerte mesurik izango. Hor ezberdintasuna argia dalako. Nik uste dut kasu honen edo egoera honen keinurik argiena edo argazkirik argiena, hain zuzen ere, atzo Maria Txibite presidenteak erakutsi bala prentsaurreko baten, non berarekin harreman oso estua izan da, sinesgaitz zebilen, eta negarrez ere hasi zen, ez zuen inondik inora ulertzen nola, horren estu eta laguna ere dituzuen pertsona bat horrelako kontuetan ibili ahal zenik. Hortaz, nik uste dut Alderdi Sozialistaren kredibilitatea mantentzeko, eta baita ere gure sistema demokratikoaren kredibilitatea mantentzeko, gardentasun eta azalpen ariketa sakona egin behar dela kasu honetan. Eta gero, badago beste elementu bat ere, igual, aipatzen ez dena horren beste, baina ustelkeria egoteko usteldu bat egon behar da, eta usteltzaile bat egon behar da. Eta askotan jartzen dugu fokoa ustelduan, baina behar bada ere, pentsatzen hasi behar garela, neurri politikoak hartu behar direla usteltzaileen aurka. Hain zuzen Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak bere egin du, Guardia Zibilak bere alderdiko antolakuntza idazkariaren bueltan osatutako txostena barkamena eskatu du eta PSOEren kontuak aztertuko dituztela ere iragarri du. Hain zuzen. Es cierto que durante semanas y meses, y ustedes además se han hecho eco en los medios de comunicación sobre ello, circulaban rumores sobre supuestas investigaciones en curso, pero lo cierto es que no existía ningún indicio en la participación de Santos Cerdán en el llamado caso Koldo. Hain zuzen, esan du Sánchezek hauteskundeak ez direla aurreratuko, audietako bat ere bada aski esanguratsua Sánchez bera horrez baian, uzten duena 2014 urteko primarioetan Santos Cerdanek Koldo berari ere eskatzen diolako 2 boto sartzea. Ez dakit, orain oso ez baian geldituko dena ere bada Sánchezen zilegitasuna edota zenbat orainoko ardura politikoa duen, baina galdetu nahi dizuet bereziki, auzi honek Espainiar Estatuko gobernagarritasuna eta legegintzaldia ze puntutan usten du? Lehen bizi aipatu duzun gaiaren inguruan nik uste dut hor bai jarri behar dugula marra gorri bat, ez? Zilegitasun hori, legitimidade hori, nik uste dut garbia dela, datuak primaria horien datuak agerikoak dira, 15.000 botugatik gailendu zen Pedro Sánchez prozesu horretan, eta aipatzen duzun apunte hori edo komentario hori audio horretan, horrek nik uste dut ez duela berezko rekorridorik. Ordea,
bestearen inguruan hitz egin dugu eta esan bezala eta neronek aurreko txandan azaldu dut nire harridura, tristura eta gardentasun osoz argitzeko beharra noski ez. Baina beste alor horretan ordea uste dut ez dagoela auzirik. Eta gero diozu zein den legealdiaren egoera. Legealdiaren egoera nik uste dut argia dela une honetan, atzo ere presidenteak iragarri zuen ez dagoela hauteskundeak deitzeko asmorik, gobernu honek lanean jarraitu nahi du, egoera ezagutzen dugu, zein den gobernuaren babesa, zein den gobernuaren soportea une honetan, eta gure ustez kasu hau egin behar da argitu, egin behar da eman behar zaio erantzun garden eta azkar bat, zalantzarik gabe, baino gobernuaren egoera eta legealdiaren gobernabilidadean uste dugu ez lukela eraginik izan behar. Xabi? Bueno, Pedro Sánchezen eta Alderdi Sozialistaren esku dago jarraipen hori. Argi dago koalizio gobernuak eta oroar gehiengo progresistak hainbat esparrutan egin dituen aurrerapenak, ongizate estatuan, langileen eskubidetan eta bar. Eta argi dago bai aurrean dagoen alternatiba M. Rajoyren eta hainbat korrupzio kasuen suposatzen duena alderdia eta ultraoizkuina direla. Baina, arestian aipatu egin dut, ustelkeriarekin zero tolerantziakoak garagu eta Alderdi Sozialistaren esku geratuko da honek aurrera jotzea. Baldin eta gardentasuna, azalpenak eta esan bezala ustelkeriaren inguruko neurri politikoak hartzen diren, nolabait aurrera egiteko aukera izango da. Makillaje eta behar bada propagandarik eta batean geratzen baino ez bada, ziurrenik oso zaile geratuko litzateke aurrera jarraitzea. Baina esan bezala, nik uste dut 0 minututik hartu diren neurriak beste kasuekiko ezberdinak izan direla, eta zentzu horretan konfidantza daukagu azalpenak, gardentasuna eta neurri politikoak hartuko direlakoan. Markel, hor, aipatu nahiko nizuke bereziki ere EH Bilduren baitan aipatzen zena zen, unea edo bazela estatusaz edo eta bestelako agendako elementu hauetaz hitz egiteko? Agintaldiaren hasieratik esan dugu, Euskal Herriari momentu honetan Espainiar estatuko gobernuak aukera leiho batzuk irikitzen zizkiola. Horregaitik uste dugu, eta lehen esandakoari lotuz, EH Bilduk oso argi du, zein den bere jarduna, zein den bere jarduteko modua, harro gaude. Horretaz, gertakari hau larria da, ikusi behar da oraindik zenolako irismena duen, uste dugu gogoeta sakon bat eta balorazio sakon bat egin behar dela, eta hori egingo du EH Bilduk datorren astelehenean. Horren, gehiago esatekorik ere, pausaz hartu harreko kontua da, serio eta ardurarekin jokatzeko unea dela uste dugu zalantzari gabe. Xabi, zuri ere galdetu nahiko nizuke Sumarre koalizioa, gobernu bazkide ere badela, gobernuan bertan, ez dakit, honek zer nolako exigentziak edo ekar ditzake aurrerantzera begira? Lehen aipatu dutena, ustelkeriarekin zero tolerantziakoak garenez, gardentasuna, azalpenak eta neurri politikoak hartu behar direla. Hitzei nolabait ekintzekin lagundu behar zaie, bestela ez dira koherenteak eta zentzu horretan, Alderdi Sozialistaren aldetik argi daukagu pausuak eskatuko ditugula eta pausuak eman behar dituela kasu honen edo atasa honen inguruan, eta baita ere arestian aipatu duten moduan ustelkeria orokorrean
eta ustelkeria emoteko behar diren usteltzaile eta ustelduen inguruko neurri politiko zehatzak martxan jartzen. Argi dago, barne neurriak hartuko dituztela, auditoria independente batez planteatzen, aldaketak egongo direla baita ere euren barne egituran, ados, baina esaten dudana, gardentasuna, azalpenak eta neurri politiko zehatzak behar dira, euren intentzio honei laguntza eta nolabait zilegitasuna eta indarra emateko. Adi, izango era gertatzen dena zauzi honen bueltan, Markel Ormazabal, Iñaki Gabarain, eta baita ere Xabi Jimenez, eskerrik asko, goiz honetan gurean izateagatikan. Eskerrik asko zuei. Zuei, zaindu. Berdin. Eta bukatzeko, agur berezi bat izango dugu gurean, izan ere Txillidalekun izan ginen atzo arratsaldean, bigarren kafeak bere 1000. Saioa izan zuen, ospakizuna eta festarako tartea izan genuen, eta orain, noski, lanak egin ostean, antolaketa, garbitze lanak, eta bestelako aulki bilketan ere, murgildu zaigu, Inigo Asensio, egunon? Egunon, Peli. Zer moduz dago Txillidaleku goiz honetan? Egia esan, ez da gitaje emozionala igarotzeko lekura bertara itzuli eta utxik eta pake-pakean bizitza baino gauza derragorik ez dago. Nik atzo Tomasi esan nion lagunduko niola aulkiak biltzen, bestela berak bakarrik egin bertzuen lan hori, eta esan zidan, baiet, ados, etortzeko, eta berak osaltzera gonbiatuko ninduela, eta hitza betetzen gabiltza, hemen hartzoko eszenatoki magiko honetan, hori, aulkiak biltzen, eta hainbesteko fantasia zuten lanak ere egiten, baino pozez eta gustora bai. Ondorengo minutuetan ere berreskuratuko dugu bigarren kafearen 1000. Saio hori, baina pazpare, baten batek ez badin bazuen gure entzuleren batek atzoko saioaren berri izan, zer nabarmenduko zenioke edo highlighten baten aipatuko zeniguke? Uste dut asko kointziditu zutela Kontxita eta Marimiri momentua oso edarra izan zela, Janus Lester kantuan izatea ere oso politi izan zen, esan ezin Janire Arantzabe eta hor Pablo Zurutuza eta Eire Maila baterare kantuan, amaitzea kantatzen Pablo Muguruzarekin, uste dut barre batzuk egin genituela Iñaki Soto Arako zuzendariarekin horre zain lanetan jarri genuen hartan, eta esan momentu asko gontziren, da uste dut saioa ere badela pixkat 1000. Saio horretan garenaren isla, eta oso saio gerora pixkat konturatu naiz, oso saio koherentea organikoa eta pixkat guretik gurera eta maite dugun jende zinguratuta egin genuela, naiz eta maite dugun jende horretan talento asko egon eta artista asko egon eta bartu zuen ez alako pixkate ekitaldi ponpoxo itxura, baina oso egitik egindako saioa, eta nik ere entzungo dut zehatzo egiten gondela, gozot gauza asko eskapatu zaizkidala eta gaur berreskuratu beharko ditu dela. Adi egon beharko duzu orduan egindako lanari, bitartean itxarongo dugu. Helduko delako ere 1001. Saioa, hori heldu den astelenean izango da, Inigo Asensio, mila esker. Eskerrik asko zuri Pili. Eta gure partetik, besterik ez. Orain, gozatu, bigarren kafearen 1000. Saioaz. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hauts mezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Naiz irratia.